Egunon, Euskal Herria zer moduz, ongi etorri Bilbora, korrika Bilbon amaituko dela eta prestatu dugun saio berezira, Bilbon da maitasun eskutitza, goizaldea txori herri igarota, Bilboko kaleetan dabilelako lekukoa, eta ondorengo ordu betean zuen ganatuko dizkizuegu korrikak zuzeneko anortxe Imanol Pradales lehendakaria eta Ibone Bengoetxea kultura sailburua, hortxe zuzenean, Bilboko autonomia kalean. 3.371 kilometron hartu du lehendakaritzak lekuko hori. Eta esaten enbikena, ondorengo ordu betean zuen ganatuko dizkizuegu korrikak Bilbon emango dituen azken kilometroak, eta horretarako gure Bilboko plato honetan Josu Txaburu, ongi etorri izateren dira, baina etxeko modukoa. Eskerrik asko, eta egia da etxeotan sartzen dana eta etxekotzat hartzea ze ona izaten dan. Eta gure eskuren bozera maio besteak beste. Besteak beste. Besteak beste. Eta Jone Gartzia kazetari eta itzultzaia, taldiko eta ongi etorri zuri bai. Korrika amaierara heltzen da Bilbokote, zelan bizi izan duzu aurtengo korrika. Jone, korrika egite dinator emozio biziz hasi zenetik, orain arte, ja penaz amaituko delako, baina, zu jende asko eskertuko duela bai lanean dabilen jende guztiak, atzan daukan lan guztiarekin, baina bai, emozio guztiarekin. Bai, nik lehenengo eta behin Joneren hitzak neuriak egiten dodaz, eta da eskertu, bi urteetan guzti hau egiteko gaitasuna, alegina eta indarra jarri duen jende guztia. Eta nire kasuan ondarrun asteazkenean eduki genduen aukera hor gozamen ederra hartzeko, eguraldiak lagundu oskon, eta era batera edo bestera nik hemen aipatuko neukena da herritarrek zer nolako euskararekiko atxikimendu hori adieraztea, izan atxaldez, izan goizez edo goizaldean, eta hemendik ere goizaldean eta ordu txikitan lekukoa eraman daben guztiei ere zu behonda izuela. Hortxe lehendakaria ikusi dugu lekukoarekin, Eusko Jaurlaritzaren lehendakaria. Ja ezagunak eta ikusiko ditugu, hemen aurrera Bilboko kaleetan. Bikote zena barmenduko genuke aurtengo korrikatik. Behar bada izan da azken aldietako korrikarik jendetsuena. Baliteke, baina... Eta luzena, ez? Bai, 3.000, ez dakizen bat garren kilometroan helduko den amaierara, udaletxera, baina badira kilometroak. Bai, eta gainera, sarri askotan esaten dugu historikoa dela, jende gehien aurkitu duena, eta nik opadio dana korrikari da, hemendik 2 urtetara ere, marka hauek oraindik etetzea, bai? Eta gerozta atxikimendu zabalagoa izatea, eta ez da makala, 3.000 eta piku garren kilometroan dabil, korrika, eskerraldean doana nire nahia da. Bai, nire nahia da. Hor doa, estiloarekin doa, estiloso doa, eta ondo, auspoarekin eta. Esaten egin nintzen azan, 3.000 garren kilometro iritsita, gutxienez, 3.000 eskutatik pasatu da lekukoa. Eta hori ez da marka makala, bai? Atarratzetik hasi eta Bilbon bukatu, guzti horrek badauka bere esanahia ere. Ametzolan barrena momentu honetan 24. korrika, eguerdiko 12 eta 4 inguru horretan espero da azken kilometroa egitea Bilboko udaletxera bidean. Umetxo asko ere ikusten gabiltza azken egun hauetan, eta esaten gabiltzana aurreko saio berezen, Iruñeko saio berezian. Behar bada momentu ez dira konstiente izango, bizi izan dutenaz. Baina konstiente direnean. Bai, seguruenik 10 urte barru edo egongo dira. Nik eraman nuen 2026an lekukoa. Bai, eta umeak ere goizeko ordu txikitan korrikan ikusi ditugu, hori ere eta hurrengo egunean eskolara, herrietan gau pasatzen denan ere hor umeak ikustea hitzela da. Eta ilusioz egiten dute, baina bai, igual ez dira konstiente eta eskertuko dute urte. Eta behar bada jongo dira behartuta, ez dakit zeo zer egitera. Ilusioz ikusten dira nik. Bai, umeena ere kuriosua da zen, gure eskuren kasuan, hainbat nerabe edo esain nerabe direnekin ere topatu izan naiz, eta aurreneko kontua aipatu didatena izan da
gizakateetara euren gurasoekin joan zirala, eskutik. Eta eskutik joandako ura, edo ark oraindik jarraitzen du. Eta oraindik atxikimendu hori badago, baina gogorapen hori, Jonek aipatzen nola irauten duen denporan eta nola gero atxikimendu hori sortzen duzun baita ere kasu honetan euskararekiko, Eta gero gauza ederra da, korrikak lortzen duen beste gauza bat, da belaunaldien arteko lotura hori, Txikitxoak ikusten ditugu hor, baina ikusi du, nagusiak hor, eurena ematen baita ere, ikusi ditugu, ezin dugu ahaztu, urte horkila zabala dagoela, eta batzurentzat lekukoa eramatea, zirraragarria da. Azkenean, emozio puntua badauka, debekatutako garai haiek, euskara erabiltzearen debekatutako garai haiek, eta orain lekukoa eskuan, eta bere ilobari, bere semeari, alabari ematea, hori gauza handia da. Gauza handia da bat transmisioaren ikusmiratik. Eta inbeste jende egoteatzean eta... Hortxe, Ametzolan lekukoa, Lauro ikastolak eta Errekaldeko jai batzordeak daramate momentu honetan, 3.372 kilometro horretan, oraindik bidea badauka egiteko Bilboko kaleetan. Jone, Zupetoarekin etorri zara jantzita, korrika egitetik, non egin duzu? Nik hartu dut, Bilbon sartu denean, Ibarreko Landa San Inazioko naiz, eta hor hartu dugu Nepuriko errotondan. Eta, ez dide korrik askorik egiteko denborarik eman, ona etorri behar nuelako, pena eman dit, jarraituko nuke. Baina, egin ditute San Inazio eta Deustuko kilometroak, eta ja Euskalduna Zubian geratu naiz. Apurtxo bat berandu etorri da, nire ilusioa zen gau eskorrika egitea eta egun sentia ikustea, baina beste batzuk ikusi dute guk etxean itxaron dugu zuzenekoa ikusten, apur bat kristonez egiten zuerako zazpiterdietan. Eta, egia da ordu aldaketarekin, eta azken orain dela urte batzuk ere berdina gertatu zen ordu aldaketa, eta Enekuritik sartzen zen, baina guretzako kriston ilusioa da gure auzotik sartzea Bilboko kilometroak, eta azken txanpa hau gainera hemen Bilbon amaitu behar duela guk hartzea edo gure auzoko hartzea, hor ikusi dugu auzoko jende pila bat eta ilusioz, eta orain ia hemen noiz amaitu berriro joateko Bilbora. Hori da, Deustutik San Mames ingurura egin duelako eta hortik basurtu Ametzola aldera. Josu, gure eskuk ere hainbat kilometro erosita euki ditu eta ditu dagoeneko? Bai, hasi ginen Asparrenan, eginoko inguru hartan, eta kilometro hori ere, kilometro ederra izan zen. Ederra izan zen hain zuzen be, 989 kilometro izan zalako. Hau da, nolabait ere 1000 kilometroari lekukoa pasatu genion, eta hori ere simbolikoki badu bere xarma, eta gero interesgarri izan zen guretzat baita ere planteatu genuelako estaturik gabeko nazioen kilometro izatea. Eta hor Omiuneko kideekin, Elena eta Marta etorri zitzaizkigun, eta gero Bia Galegako 3 kide etorri ziren, eta elkarrekin egin gendun Asparrenako kilometro hori, eta hor aldarrikapen bat luzatu gendun, holan labur esateko, zana euskera gara, baina Euskal Herria ere bagara. Eta Euskal Herriak ere badu bere hizkuntza, eta gainera hainbat eta hainbat herri bagaude nazioak garenak, estaturik gabeko nazioa, baina hizkuntza dun nazioak garenak, eta hizkuntza hoiei eustea, sustatzea eta indartzeak mundu hobeago bat egiten duela. Eta hortik bideratu gendun gure mezu hori, elkartasunetik, gainontzeko estaturik gabeko nazioekin batera, eta gero korrikarekin bateginez nola ez, eta aldarrikatuz baita ere Euskal Herria 7 lurralde sustatuko herria dugula gurea. Garako lankidek daramate lekuko orain Errekalde okrez banabil, edo eraman dute behintzat. Errekalde auzoan, justo kilometro hau 3.374 hau Komisiones Obreras zegokion, baina ez dugu parterik hartu azkenean. Ez dakit nola bizi izan duzuen sortu dan, zorrarazi duten polemika hori.
Bueno, ni egia esan, behintzat gauzak diren bezala agertu direlako, pozik eta azkenan iruditzen zait, hartu duenez korrikak gorputz bat eta ikusgarritasun bat, eta da zera bat, aldozula kilometroa ordaindu eta zure minutuak erosi, eta badauka alde hori ere, eta ematen dizu ikusgarritasun bat, eta badagoela talde batzuk horretarako baliatzen duten, eta korrika ez da horretarako, eta korrika da euskara bultzatzeko eta indar hori emateko. Orduan benetan euskararen ez soilik alde ez, baizik eta kontra egiten duten horiek lekukoa eramatea, niri iruditzen zait, lotxagabe hutsa izatea, eta behintzat gauza diren bezala agerian geratu izana, nik horretaz posten naiz, eta azala ere hasi izana... Errealitate bat, azken finean. Josezuk. Bai, nik azpimarratuko nituzke bi ideia nagusi. Alde batetik gure herri honetan zanpatzen diren eskubidea linguistikoa beti euskaldun honak direla, eta hori halaxe da. Eta bigarren bat da gure eskutik behin eta berriro esaten ari garena, eta da herri honek eskumen berriak behar dituela, baina dituen eskumena blindatzea baita ere. Ze bestela, edozeinen esku egon daiteke hankasgora jartzea benetan nahi desiatzen eta lantzen ari garen herri bat. Eta hortik euskararena nabarmena da. Oldarraldi baten aurrean gaudela begibistakoa den elementua da. Norbaitzuk ez dute hala ikusiko, konforme, euren irakurketa hori da, baina berriro diot, hemen gure herrian zanpatu izan diran da zanpatzen diran eskubide linguistikoak beti euskaldun honak izaten dira. Kasualidadez, ez nuke esango. Hortxe. Jende horri ikusgarritasun hori ez ematea eta kentzea, eurak izan dira esan dutenak ez zutela euren burua horri ikusten, eta esan nahi dut, ematen duela hor polemika bat sortu dela eta ez dakiz zer, baina gauza da bilera bat egin zela eta Komisiones Obrerasek esan zuela eurak ez zutela beren burua bertan ikusten, orduan... Eta ez dagoela inongo betorik, ez ez. Hori da. Hortxe, Ametzolan Errekalde inguruan 24. korrika eta polemika horren arira PS ere sartu da polemika bete-betean. Alderdi moduan esan zuela parte hartuko, gero zenbait alkatek hartu dute lekukoa. Hori nola irakurketa egin dezakegu horren inguruan? Bueno, nik esango nuke aurrena egin behar duten irakurketa eurena izan behar dela. Zein herritan bizi diran, zein herritar ere ordezkatzen duten euskal herritarrak eta euskal herritarrok guztiok, baina alde hortatik ni behintzat hemendik berriro ere bai egingo nuke aldarri bat, eta da euskara guztiona den territorio badala, eta gainera euskarak arrakalarik baino, ez? Zubiak sortze hortan, baina egia da zubi hori igaro egin behar dela. Kontua ez da zubia sortzea bakarrik. Zubiak igaro egin behar dira, eta horretan hausnarketan ikuste hortik bideratu behar dutela. Zer nolako herria dan, herri horre zer esaten duen, eta korrikara begiratzea baino besterik ez dago, eta horren inguruan ere dagokion hausnarketa egin. Eta bai interesgarria da beti, eta nik uste behin eta berriro esan dugula baita ere, euskara elementu baztertzaile horietatik eta kanpo utzi beharko litzatekeela, eta saiatu aldiren eta adostasun zabalen eta iristea, baina beti ere guztion eskubide linguistikoak errespetatuta. Eta gainera errespetatuta euskal gizartea exigitzen ari dena, eta gainera hitz egiten ari gara zerbitzu publikoan aritzeko hainbat eta hainbat elementuri buruz. Eta zerbitzu publikoan aritzeak esan nahi du euskal herritarren zerbitzura aritzea. Eta hori sekula ez dugu ahaztu behar. Eta egon daitezke norbanakoen eskubideak, baina badago komunitate batek dituen eskubide linguistikoak ere bai. Eta hori errespetatu beharra badago. Beraz, nik uste batzuk badutela hausnarketa eta gogoeta egiteko zantzu batzuk.
bakoitza bereak egingo ditu, guk geurea argi daukagu zein dan, eta da euskerak baduela, bere territorio hori sendotu eta gainera guztion topaleku izan behar dela, eta arrakala bide baino, inklusio bide eta herri egingo gehituen bide dela euskera. Eta hortan sinisten dugunez, gaur etorria dana, atzo etorria edo bertokoak euskeran beti izango dut. Gaur zerbaitek blaitu behar baldin bagaitu, euskerak blaitu gaitzala. Eta gaur behar bada euriak ere bai. Espero dezagun askorik ez guztitzea bintzat, jai ederra da antolatuta euskera bintza blaitu gaitzala. Antolatuta dagoelako Eguerditik aurrera Bilboko areatza inguru horretan gehien bat. Ikusi dutugu Bizkaiko eta Euskal Herriko bertsozale elkarteak hartu dutela lekuko tartean Aitor Etxebarria Zarraga Bizkaiko egungo txapelduna ere lekukoa eskuan ikusi dugu, eta hortxe. Behar bada Jone, zuk gu baino hobeto ezagutuko duzu Bilbo. Bai, orentxe bertan ez dakit non dauden, Ametzolan. Ametzolan, bai. Bai. Okeres banabil hortik Miribilara egingo dute, okeres banabil. Orduan gora, handi gora. Aldapan gora doaz, ez da? Ematen du, aldapan gora doazela. Ordoa sumeak ere topera. Hor besteak beste Goienerrek lekukoa eskuan. Bai, umeekin eta gero kontuz ibili behar gara, ez? Batzutan nekeagatik edo dana dalakoagatik, igual umeren bat edo beste erortzen da, eta gero atzekoak ez dute ikusten, eta hor zaindu beharreko kontua da, ez? Sartu aurretik eta hitz egiten egon garena, ez? Igual lehenengo helburua izaten dela lekuko harrotasuna esartzea, eta alba da ez erortzea, ez? Hainbeste kilometro egin eta gero zuri erortzea, udaletxera iristea. Zaindu beharreko elementua izaten da hori, bada ez, bada. Aitortu behar dizuet nire beldurretako badala hor lehenengo iaran jaustea, eta TikTokeko kontu horretan viral egitea, hori da. Bai, bada. Bai, gero gainera korrika beti usten dizkigu momentu zirraragarriak, ez? Bai. Edo klausurako zenora, ez? Hau da, klausurakoa izatea eta korrikan parte hartzea ez da ginik. Berez, ez den ulergaitza egiten zait, baina primeran. Berak esan zuen baimenik eskatu gabe kontzela. Hobeto, igual, kasu batzutan hobeto da barkamena eskatzea, baimena eskatzea baino, ez? Eta jainkoa aparkatuko da. Bai. Jainkoa aparkatuko duela fijo. Hori seguro. Fijo. Eta alde hortatik, ez? Beti dira elementu horiek edo lekuko erori izenean, eta... Baina emakume horren duintasuna baita, ez? Kieto, antxe, utzi. Sartu arte, eta heldu berriro... Behar bat tentazioarekin mesua irakurtzen. Ez ni berehala hor ikusi nituen furgonetan aritzen dianak berehala atea zirala, ez? Sekulako meritua daukate furgonetero. Total. Eta nik uste hemendik ere eskertu beharreko lana badala, Ze ikusten duguna da begira, justo hortik ikusten ditugu. Ematen du entzun egin gaituztela, ez? Baina bada hor, hasi gidariekin, ez? Jarraitu hor kasetarion lana baita ere, ez? Etengabe amaika hemen erosotasunetik abiltzelako. Baina be gauta egun lankideak ditugu, eta udane arbeo lankidea prest daukagu Bilboko kaletan. Udan egunon, ze giro dago Bilbon? Ematen du udanek ez duela entzuten, jo? Dagoeneko Bilbon gaude eta korrika baita ere goizeko 7 eta 20 inguruan zen sartzekoa enekuritik. Eta oraintxe bertan ikusten ari garena da jendea batzeko prest dagoela, korrika Miribilatik igaroko da oraintxe bertan eta alde zarreran joango da, atzerapen pixkatekin dabiltza, beraz itxaron beharko dugu eta behin alde zarra igarota ikusten duzu. Hementxe Arrobia ikastolak hartuko du lekukoa, beroketak egiten zebiltzan, besarkak ematen, animatzen, motibatzen eta gogotxo ikusten dira korrikara batzeko. Giro paregabea dugu, herrialde askotako
jendea ikusi dugu dagoeneko Bilbon dagoela, festa handia izango da gaurkoan, eta 11 egun igaro dira atarratzetik, beraz Bilbon jendetza espero da. Atarratzen 5.000 inguru zen espero zena, eta gaur ohartu gara 8.000 inguru geundela bertan. Beraz, Bilboko zifra ikustekoa izango da eta nahiko historikoa urtengo korrikaren parte hartzea inoizko handiena izaten ari baita. Eta esan bezala, Bilboko kaleak zeharkatzen ari dira korrikalariak, euskara garelako eta euskararen alde. Eta udane Bilbon ze ibilbide egingo du korrikak? Ibilbideari dagokionez, goizan esan bezala Enekuri sartu da, eta ondoren Deustu, Samames igaro ditu, ondoren Zorrotza, Errekalde, esan bezala segitu batean Miribilatik jaitsiko da eta Alde Zaharrean sartuko da, hementxe daukagu Alde Zaharra, eta zubi honetatik aterako da erdialdera sartzeko. Eta behin 7 kaleak igarota Busu, Nagaua, Santuiu eta azkiten ibiliko gara, Uribarrin eta udaletxe izango da, azkeneko puntu nagusia, urduri egongo gara, gogoratuko dugu gainera 11 telebistako lankideok ere lekuko hartzea izango dugula, 11 kaldera, puntual baldin badabil, beraz urduri, gogotsu eta motivazioz lekuko hori ere gure eskuetatik pasa dadin. Eta udan espero da momentu berezirik gaurko egunean? Une bereziak dagoeneko izaten ari dira, esate baterako Radales lehendakariak hartu du 9 aldera. Euripean egin behar izan du, baina ondo eutsi diola esan dezakegu, ikurreina pila bat ikusten ziren bere atzekaldean, baina gaurko egunean zehar lekuko hartze pila bat izango ditugu, eragile asko eta azkeneko kilometroak bereziki hunkigarriak eta politak izaten dira, esan bezala, 11 ere hartuko du, baina azken kilometro horietan izango dira eragile asko, alderdi sindikalak, alderdi politikoak, Euskalgintzaren kontseilua, AEK-ko kideak, eta azken kilometroa, mezua nork idatzi duen jakingo dugu, eta egilearen bidetik joango da, azken metro gutxi horiek udaletxean amaituko baituko, eta bertan azken metro horietan ikusiko dugu nork idatzi duen lekuko horrek daraman mezua, eta esan bezala, irrikitan jakiteko zer dagoen lekukoaren barnean. Hortxe udane Arbeolankidean Urkolarekin batera, goizan zehar egingo dugu bat zuekin berriro, hortxe Miribilan sartu berri korrika, okerrez banabil Jone? Bai, hori Miribila izango da, bai. Jendetza ikusten dugu errepide bazterretan. Aldapangora badara matzatek Aipatzekoa 18 minutuko atzerapenarekin ere badoala korrika, Bilboko kaleetan. Harin joan da, egia da, Deustun geratu dela momentu baten, guk hartu dugu. Heroikoa eta lekukoa elurrera ere bai. Ondo dago, bai. Dana ondo. Baina listo. Txarrak. Baina ez da, besoa txarpeko hori da? Ala. Baina besoa ala sekarren. Bai, ala sekarren diote inergin jarri. Eta prakak apurtuta nik uste ere apurtuta. Ala sekarren, lasai eta lekukoak aurrera jarraitzen du. 18 minututako atzea kontza. Hori da. Bilbon, ez? Azken eguna... Dara dago nartu. Bai, nik uste... Baina atzerapenarekin sartu da, ez da Bilboren Ja. Gau ez da hori da, gauean aritu izan dianak... Agian atzerapen handiagoa zekarren eta labur. Jakin badakigulako zenbait herritan juergare antolatu dutela gaurko aitzakiapean eta larrabetzu esaterako juerga antolatuta eduki dute hori bai gaztetxean. Ostak eta hogei aldera. Eta hauek harin doaz, pasatu da bertatik. Bai. Zumbar ere egin dute berotzeko ez dakit askorako bai. Nik uste korrikak ematen duela danetarako, bai? Ematen du egun bereziak, momentu bereziak bizitzeko, ematen du aspaldi ikusi gabeko lagunak ere tartean, ez? Ikusteko, ematen du nola ez aldarrikapen ugari, ez?
bertaratzeko, eta ematen du, bueno, kontzientzia kolektibo horretan ere mugarri bat jartzeko. Eta nik hemendik kasi bat egingo nuke Anebera koordinatzailea botatako hitz batzuekin, eta da, pixka bat, kanpoko kapa honek, hau da, ez gaitezen kanpoko kapa honetan gozamen hutsean eta geratu, eta gogoratu dezagun, ez? Korrikak baduela konpromisoarekin ere lotura bat, eta konpromiso hori da euskararekiko, euskararen sustatze, indartze, erabilera, eta nik aldarri hori ere gaur hemen amaikatik ingo nuke. Esan beharko genuke behintzat. Jaia bai, baina aldarrikapena ere bai. Eta dena da uztargarria, eta gainera bagara gu herri bat gozatzea gustatzen zaiguna, baina gozamenetik asko dugun horretan, aldarrikapenetik oraindik gehiago daukagu. Eta aurreko batean beste inguru maria batean, andaluz batzuekin eta liluratuta zeuden, eta miresmen puntu batekin baita ere, oraindik Euskal Herrian aldarriei nola eusten diegun, ezta? Eta nola kalean gauden batarekin, bestearekin eta bere aburuz, aipatzen eurek hori motelduta dutela, ez? Eta berpiztu beharko litzatekeela hango gizartea, eta esan, eskertzen dugu, baina ez dakit oso gurea den elementua dela iruditzen zen. Eta gero azpimarratzeko da ere nik uste korrikaren inguruan eta aurretik eta egun hauetan guztietan zenbat ekimen eta korrika kulturala. Bai, korrika kulturalaren arira antolatu diren, herri auzo guztietan eta korrika batzordeak eta bai, ematen du, ez dakit, hain ekimen polita izan da eta oso hunkigarria da eta oso jendea lotzeko badauka gaitasun hori, baina azalean ez geratzeko ere, azkenan baimentzen duelako, tokian toki, auzoz auzo, herriz herri, jendea antolatzea, bere enpresa, bere auzoan, bakoitza dagokionean, eta alduen tokian, taldeak antolatu eta zeozer antolatzeko, eta ia horrek pizten duen aurrerago ere, ez dakit, euskararen alde, eta horre sare bat sortzeko, eta gaitasun hori ere badaukala, badauka gaitasuna hamaika egunez gauta egun gelditu barik Euskal Herri osoa gurutzatzeko, eta horrek ere jendea batzeko eta euskararen alde antolatzeko gaitasuna ere badaukala. Hortxe zubiltzaileak ikusten gabiltzat, aldarri ez ari garela beste gonbidatu bat gehitu nahiko genuke mai buelta honetara, Bilboko gukak ekintza egin duelako gaur goizen eta pantailaz ez talde Anderan akabe daukagu. Ander, egunon? Egunon, saupa. Zer moduz? Ondo, aprobate. Gazter hartu herriko, ondo, pues. Esan dugu gukak ekintza egin duela Bilboko edo Deustuko eta Osanda kaletan. Ze egin duzu zehazki, Ander? Irudikatu dugu blog bat taluntzen. Eta, gero ja korrika pasa. Apurte. Jendeak ikustu, eta korrika badelako ikusten dugu zer hartu duen testua parte hartzen duen, ikusten dugu horria zeren alde gaude karte izan norbanako artean aurrera puztu. Eta zer dago aldarrikatzeko gaurko egun batez, Ander? Gaurko gauza daude aldarrikatzeko. Bilbon euskaraz bizia izateko ikusti dugu gauza eta orduan ikusteko Zailtasunak ere baditugu, Ander, ondo entzuteko, baina amaitzaldera ze asmo ditu hemendik aurrera gukak? Ez dakit entzun diren galdera,
galdetzen izun handeria gukak ze asmo dituen hemendik aurrera? Ea gukak, ea gukak zer duen hemendik aurrera? Ia gukak ze asmo dituen hemendik aurrera? Horrekoa. Arazoak ditugu Ander entzuteko, garoraz entzuteko behintzat. Ia... Ba, Ander, anakabe, eskerrik asko eta eutxi horri. Gero arte, hortxe Jon ezagutuko duzu gukak egiten duen lan hori. Bai, ez dut ikusi zer egin duten lehen gero ikusi dut bideo bat, baina ez dute zera kuboekin egin dutela, ez dakit zer irudikatu duten. Ez dakit irudi horiek jartzeik daukagun lankideok, ikusteko gukak zekin egin duen gaur lehendakari Agirre hiribide horretan. Eta gero hori korrika pasatu denean, bota ikustu, kuboekin egindako zera bat zen egitura bat eta figura bat egiten zuten, baina ez dut ikusi... Hortxe, beko irudi horretan ikusten ari gara, nola korrikaren pasakera horretan bota egin duten, erdalduntze makinaren metafora hori. Bai, azkenean... Horian, ikuste aldarrikapena da, ez soilik oso zaila dela Bilbo baten adibidez euskaraz bizitzea egunerokotasunean, baizik eta trabak eta zailtasunak topatzen ditugula denbora guztian eta azkenan horrek zer eragiten duen, ezta? Eta erralduntze makina da bota duten uste. Hori da. Ba, hortxe gukak egin duen ekintza aldarrikapen hori. Gogoratuko dugu bide batez Bilbora heldu aurretik korrikak sei bilbide egin duen gaur gauean, ia bideoa jartzerik daukagun lankideak. Bitartean hor Bilbo zaharrera sartzen korrika, hortik alde zaharrera egingo du, eta hor ikusi dugu mutil bat mikrofonarekin, dokumental bat ere egiten ari direlako aurtengo korrikan. Bai, ari dira, eta benetan gogotsu nago ikusteko Hortxe gaueko irudiak Eibarretik Ermura egin duelako eta hortik Durangaldea eta Txorierri igarota Bilbora sartu da Enekurritik esaten gabiltzan moduan. Esaten ari ginen dokumentala ere grabatzen ari direla urtengo korrikan 2007ko zinemaldian aurkezteko asmoarekin, Jalgiari izenarekin. Ideia kuriosoa bintzat bada. Ideia kuriosoa eta nik esango nuke ideia ona. Eta beharrezkoa behar bada. Eta beharrezkoa konstantzia bat geratu da din, ezta? Eta gainera elementu bat izan dezagun urtea joan urteak etorri, ez? Hor altxor gisa erabiltzeko, aztertzeko, baita ere
gure iragana ere, ezta? Horren berri izateko, eta nik uste, bueno, nik gogotsu nago, da irrikitan nago ikusteko, zer ematen duen, ze egia da korrika, gainera aipatuko nuke beste elementu bat, ezta? Inklusibitatea, ez? Eta da, kasu honetan, euskera moduan, ez? Euskerak batzen baldin bagaitu, korrikak ere batu egiten gaituela. Eta hau azpimarratzea ere interesgarria da, eta dokumentala, nik uste hemen parte hartzen ari garen guztiok ere hortxe ongo garela, ea zer nolako ekimena sortzen dan alde hortatik ere. Deialdiare egin delako herritarrok bidali dezagun gure testigantza hori eta okeres banabil zabalik badago bidaltzeko aukera hori. Eta da, lehen Jonek ere aipatu du, eta ideia hori uste oso importantea dela, eta da, korrikak ere komunitatea egiten da. Eta Jonek aipatu daulen oso ondo, ez? Ona iristeko aurretiko lan asko ugari eta, ez? Egin behar dira, eta bat antolakuntza aldetik da. Eta gero, auzoen arrotasuna zentzu honenean, ez? Auzokideena, horra gertzearena, herriena, elementu guzti horiek egiten gaituzte. Eta uste dut, eta gainera eragile asko gaudenean momentu honetan esaten komunitate izaera horri eutxi behar diogula, ez? Moteltzen ikusten dugula, norbanako keria gaina hartzen ari dala, eta kontu guzti honetan, korrika moduko ekimen alduntzaile bat komunitatea egiteko, nik uste oso interesgarria dela, ez? Hortxe korrika San Antongo zubian sartzen, zuzenekoak ere utxe egin du momentu honetan. Hortik Alde Zaharrera egingo du Jon eta hort espero dira igual behar bada eguneko irudirik ziraragarrienak. Nik Alde Zaharrean ez dut inoiz hartu, baina bai bideoak eta beti zirraragarria da Alde Zaharrean sartzen denean oso polita da. Eta jonik azpimarratu nahiko nuke ere, zuzeneko emisioaren zera hori, zenbat pertsona egon garen aste oso honetan, aste terdi pantailari itxatxita, baina horren atzean dagoen lan guztia ere, eta komunikabidek egiten duten lana, eta hori, kilometro bakoitzaren bideoa ikusgarri dago hor, norberak eduki dezan, berak egin zuen kilometroaren oroitzapen hori, hor dagoen, niretzako privilegio bada dozen momentutan korrika berdin du zein ordutan eta zein tokitan ikusi ahal izatea. Eta hori hor geratuko dela jasota etorkizunerako eta horrek atzean daukan zuzeneko transmisioak egitea saio bereziak oso lan handia da. Jende askok parte hartzen du bertan eta oso polita eta orain. Guri dago egunetik behintzat 11 kalegin berezia egin duelako, jakina den moduan. Horri korrika Bilboko Alde Zaharrean sartuta. Beste, ez, ateratzen ari dira niretzako ezaugarri klabeak diranak, korrikak denak bere baitan hartzen dituenak auzolanarena, ez? Eta gauza hauek edo auzolanean egiten ditugu edo bestela ez dago moduri. Oda, nola esplikatzen diozu Euskal Herritar bat estenari, 11 egunetan, 3.000 eta piko kilometro egingo ditugula, atarratzetik Bilbora, geratu gabe, berdin dela elurra egin, ze urte batzuk egon dira, elurra egin izan duena, beste batzuk gogotsu ibili garenak eguraldi ederrarekin, eta baina ez dena geratu, berdin dela ze ordutan, gainera AEK-ko kideek ere aipatzen zuten hor, ez dela egon kilometrorik jende gutxirekin, beti egon dela hor, taldetxo bat horri aurre egiteko, eta horrek asko esan nahi du Euskal Herritarroi buruz. Eta hau aipatu zuen moduan, Somera kalean okeres banabil, Jone. Alde Zaharreko zazpikatuko kideek lekukoa eskuan. Bai, aipatuzu zaila dela esplikatzea Euskal Herritik kanpoko jendeari, baina orain dela 40 piko urte Euskal Herritarrei eta Euskaldunei hau azaltzea ere, imaginatzen dut, orainek kriston lana daukatzean eta 2 urte ematen dira korrika prestatzen,
baina orain dela 24 korrika horrek bai zeukala meritoa, eta esatea, babeitu, egingo dugu hau, eta gainera ez gara geratuko, 11 egunez, eta egingo dugu gau eta egun, eta lotuko dugu jendea Euskal Herri osotik lekuko bat eramateko, eta lehenengo korrikek eukizuten zera hori bai izan zela. Eta horrek asko du sinestetik. Asko du sinestetik, eta nik uste bizi ditugula garai batzuk, hortan ere jauzitxo bat egin beharko genituzkenak, bai? Eta da sinestearena. Sarri askotan eta esaten da, ez? Claro, egin zuten inork etzielako esan ezinezkoa zala egitea. Bueno, esango zieten, baina. Eta baten batek esangoan, hori da ezinezkoa, nola bururatu altzaizu. Baina norbaitzuk egon ziren horri eutsi ziotenak. Eta euste horrek ekarri gaitu gaurko egunera. Bueno, ikasi dezagun baita ere, ze hori ere sinesmen sakon batetik etorri izan, eta gaur egun gozamen hau hartzeko aukera eskaini digu, ez? Aekak eta korrikak. Eta nik espero dut honetan ere ikasiko dugula, eta beste eremu batzuetara ere sineste hori, hau da, egiteko gai garela, eta posible egin behar dugula, egitea, ezta? Gure kasuan hortxe gabiltza, herri libre bat, ezta? Eta herri libre bat, herritar libre osatutako herri libre bat. Hortxe Unamuno plazara heltzea 24. korrika, Jone ikusi dugu pasatu dala besteak bestea Daska tabernatik. Euskararen aterpe asko daude Bilbon, Daska, bira, ze garrantzitsuak diren, ezta? Bai tabernak eta bai... Gaztetxeak, zazpikatu gaztetxe esaterako. Gaztetxeak, auzo elkarteak, aisialdi taldeak, kultur taldeak, talde politikoak, eragile politikoak, danak dira beharrezkoak, euskararen alde. Eta bai, arnazgune horietan badaukagu lasai, ez dakit, euskaraz bizitzeko edo behintzat, ez dakit, hor lasai eta eroso egoteko espazio bat, eta bai horiek indartu behar dira, gaztetxeak, auzo guztietan, eta justo oraintxe bertan Bilbon ez daukagu garai batean eduki genuen ez dakit, gaztetxe kopurua, baina batzu badaude, justo Deustutik sartu da Ramon y Cajaletin momentu baten, ez gara Deustuko gaztetxetik pasatu, baina horre egiten da lan handia. Eta horrekin batera, okerez banabil behar badiozu, zuk ere ezagutuko duzu, Kalderapekotik okerez banabil pasatuko dira laster. Bai, Kalderapeko ere etxetzat daukagu, ez? Hainbat ekimen eta hor, esate baterako azkena behintzat gure eskutik eta bideratu duguna errituren, ez? Aukera hori eta ekimen hori bertan gizarte eragilei aurkeztu genien, eta izango dugu denbora datozen hilabeteetan ere Euskal Herritarroi eta Euskal Gizarteari erritutzeko aukera emateko, eta gure ustez bada beste ekimen bat. Xumea agian, baina duela zenbat korrika, Jone, norbait pentsatuko zuen, guazen hau ere egitea modu xume batean, eta begira ze dimentsio hartu duen, ezta? Hau da, batek normalean jakiten du nondik abiatu nahi duen, baina sekula gero ez daki sortutako horrek zer nolako auspoa hartuko duen. Eta kasu honetan guk erriturekin ere alegin berezi hori egingo dugu, norbanako erabakia izateaz gain, komunitatea osatzeko balioko duelako, eta gainera ikusi behar datozen garaiak ere zer nolako garaiak izango ditugun, zer etorriko zaigun, eta nik uste hor Euskal Herritarrok belarriak tente izan beharko genituzkeela, eta lortutako eskubideetan eta gure gizartea blindatze aldera hor tentuz ibili, eta eman behar ditugun urratsak ez daitezela atzerantzako urratsak izan, eta bai ostera aurrerako urratsak, ze herri honek
eta Euskal Herritarrok bai behar ditugu gure bizi baldintzak hobetzea, duguna blindatzea eta erronkei aurre egiteko beste erraminta, tresna berriak izatea. Horrekin lotuta orain AZTek Aldezarreko etxe bizitza sindikatuak eta kramak eta okupazio bulegoak daramatela, hirurek gainera elkarrekin ze polita lekukoa txandakatu beharrean. Bada, hirurak elkarrekin. Bai. Esan dugu ordu laurdeneko gutxi gora berako Atzerapen, orduan 3 minutu kendu dizkiote atzerapenari. Da bilela, korrika Aldezarrean barrena hortik abusura egingo du. Orain abusura, joan behar du? Abusura, gero Bolueta, Txurrinaga, Santutxu, Begoña, Uribarri, Abando eta Indautxu igaro eta udaletxerako bide hartuko dutelako, eta hor Kresbanabil gure eskuk, kilometroa, hor inguruan. Bai, Dia de Aro eta gero Generalegiaren horre bide gurutzetxo batean hartuko dugu, eta... Helduko zara? Espero dezagun. Hemendik korrika? Espero, baiz, hemen bukatu, bizko bat berotu, ez? Giarra berotu eta bertara iritsi, petoa jantzi eta gustora egin. Gustora egin, gainera, horrela izan delako, korrikarekin gure eskuren zorreratik bat egin dugu, nik uste hor badagoela gure artean harreman izugarri onaz harago sinergia bat, bai? Eta lotura bat herri hau zer nolako herria izan behar den, eta AEKak beti inguruan eta aldamenean izango du gure esku. Eta nik gustora ordezkatuko dut, Nejuarekin batera, Nejua zuzendaritza kidearekin batera, eta seguru nago gero gure eskuko Bilboko taldeko hainbat kide ere hurbilduko dirala, eta nola ez, zuzendaritzako beste kide batzuk ere. Izango da Bilboko kilometroa beti berezia izaten da, bat kilometroa ez delako, ez? Eta hori ona da, Ondarruko kilometroa moduan, ez? Kilometro hartu dugu, dira 300 metro, 400 metro, baina horrek ere bere horretan erakusten du giarra. Eta nahiko nuke nik momentu oro eta leku guztietan korrikaren kilometroak 300 metroko kilometroak izango balia. Edo laburragoak. Edo laburragoak. Batek esango lukean moduan, zenek esadan euskalduna izatea. Bai. Aste honetan bereziki. Bai, bada. Bueno, a ver, 2 urtetik behin da, eta... Eskerrak hori ere. Eta egiten dugu bide hori. Baina nekesean ere nik uste egunero aurkitzen ditugula euskaldun izateko arrazoi indartsuak. Eta horrek eramaten gaitu aurrera. Hortxe, Bilboko Aldezarra atzean utzita, abusurako bide hartuko du 24. Lekukoak esan behar nuen, korrikak. Eta 11 kilometroa... 11 kilometroa hartu behar dugu... 11etan. 11 eta laurden inguru. Uribarri inguru horretan, 11 eta laurden inguru, baina doanez atzeratuta, hobeto guretzako. Gero ez, ikurrei begiratuta beste elementu batera nik azpimarratuko nukena da, korrikak azaleratzen dituela gure gizarteak, ez? Dituen baitere giarra leku askotatik, izan feminismotik, izan etxe bizitzen ingurutik izan, ez? Hor badudela pensionistetatik, badirala elementu asko hor azaleratzen diranak, eta baita ere beste herriekiko elkartasuna. Eta hor etengabe ikusten ari gara Palestinako ikurra, ikusi izan dugu baita ere Sahararen aldeko ikurrak, ikusten ari gara gainontzeko herri hainbatetako ikurrak, eta uste dut horrek ere adierazten duela eskarela bakarrik gure herriari begirako herri bat, bai? Oda, badugula beste begirada bat. Eta gurea defendatze honetan ere ez ditugula hasten, ez? Bat azke espaldin bada, ez? Eskarela besteok azke izango, ezta?
Bai, eta hori lotuta lehen aipatzen egon garenarekin, zelan batzuk euskara baztertzailetzat jotzen duten, eta, bueno, hori hizkuntza bat bere horretan herri baten hizkuntza ezin da baztertzailea izan, eta euskara guztiona da, eta ez da inondik inora horrela. Bai, eta gainera, diskurtso hori nik uste, hori bai, arrazia jarri behar diegula. Eta da, bai, euskara euskalduna dala, ez? Euskara da euskal herritar ororena. Eta euskal herritar orori azaldu behar zaio euskara zein ederra dan. Da, euskara ez izatea edo bere ez egiteak zer nolako aukera galtze badan herria ulertzeko, herri baten kultura ulertzeko, herri baten ondarea, herri baten nondik gatozen ezagutzeko, eta alde hortatik nik uste denon lana izan behar dela euskerara ekartzea laguntzetatik. Hor euskera ikasi nahi duen orok aukera izan behar du euskera ikasteko, eta gero apurka Jonek ondo aipatu duen moduan euskeraz bizitzeko aukerak eta lekuak eta eremuak ere gerozta indartsuago bihurtzen joateko. Hortxe 24. korrika Bilboko San Francisco auzotik amaitzen joan behar dugu bikote, esan dugun moduan guk ere korrika egin behar dugulako. Eta beroketak aurretik. Eta beroketak. Maiare botatzen ez dugu. Hortxe, Bilboko irudiak jendetza ikusten dugulako Bilbon. Eta jendetza ikusi dugu bebai ezken egun guztietan. Eta niri berezeki harreta ditu dit, ezkerralde inguruan ikusi dugun jendetza hori. Bai, gainera ezkerraldera uretatik pasazan lekukoa. Bai. Horre... Batean jende batek laga behar izan zuen. Albo batean korrika inklusiboa da uretatik pasatzen den arte. Eta irudi horiek oso bitxeak izan ziren. Ez baina hori ere bere balioa ematea benetan, aurre ikus daitezke horrelako irudi indartsuak ingurune konkretu batzuetan. Ni Leharti baitik nator, Ondarrutik nator. Lekeitio, Markina, Berriatua, inguru guzti hortan, espero daitekeena hori da. Baina ezkerraldean hori ikustea, nik uste, euskal herritar oro eta euskaldun oro arrotu egin beharko ginatekeela. Ze horrek esan nahi du, inguru hortan, inguru eremu soziolinguistiko horretan lanean ari diren pertsonak lan bikaina egiten ari dira da. Eta hor badagoela permeabilidade bat, eta lanketa oso bat, eta ni bereziki horrelako eremuetan jendetza ikustearekin, jendetza irripartsu ikustearekin, euskararekiko lotura horrekin ikusteak, asko posten hau. Inguru horretan ere badagoelako Euskal Herririk, eta badago euskara ardatzuten hainbat ekimen, eta jaialdi. Eta Bilbo gaur euskararen hiria bihurtzea, Baiona izan zen moduan, eta gure hirietan ematen diren horrelako bizipenak sortzea, eta erakustea Bilbon euskerak duen giharra, nik uste hori motibagarri izango dela 11 egunetan korrika, da 12 egunetatik aurrera jarraitzen dugu euskaraz hitz egiten. Eta bati baino gehiagori min ere emango dio gaurko Bilbok emango duen irudi hori. Baina min hori bakoitza sentituko du besteok, eta nik uste gehiengo handi batek posa eta arrotasuna. Niretzako izango dugula. Oso polita da ikustea, batzutan kostatzen dena, ez dakite, lantzea euskara ere ondo pasatzeko eta ez dela bakarrik eskoletan ikasten den hizkuntza bat eta bizitzeko hizkuntza bat eta danerako baliagarria den hizkuntza bat dela. Gaurko egunetan hori erakusten da eta gaur danok nahi dute korrika egin eta batzuk ez dira, ez dute egunerokotasunean euskara erabiliko, baina gaur ondo pasatuko dute euskararen inguruan eta agian bihartik aurrera hasiko dira jende batekin euskaraz egiten eta horrek divertitzeko hizkuntza ere badela argi uzten du eta batzutan hori kosta egiten da lanketa hori egitea, batez ere umeekin edo eremu batzuetan eta gaur argi eta garbi geratzen da eta hori... Nik esango nuke, eta gainera leloari helduta euskara garela, ezta?
Eta izango garela. Izango garela, seguru, euskera dugu eta euskerak gaitu. Bai? Beraz, konturatu gaite zen, euskerarentzat ere euskal hiztunak zein garrantzitsuak diran, ez? Euskara garela, ze ni neu behintzat euskarari gabe ez dakit mundua irudikatzeko gai izango nintzatekeen, edo mundu oso arrotzean sentituko nintzatekeen, eta euskera dugula baita ere altxor gisa, hori ere, baina altxorrak ez dira gordetzeko, hori honintzen baita guztu dut esaten zuela, ez da? Altxorrak ez dira hor gordeta eukitzeko eta iskuteuta eukitzeko. Altxorra da, eta altxorragoa izango da, erabiltzen dugu ninean. Bikote, amaitzen joateko, bi galdera laburra erantzuteko, alde batetik ia nor uste duzuen izango dela mezuaren egila. Ia susmorik daukazuen. Aurreko baten idurrez gizalen izena agertu zen mai buelta honetan, ez dakit. Ez dakit. Nik ez daukat, gainera, berdin zait. Bai, esan nahi dut, egiten duenak, ziur nago, bikain egingo duela. Eta bikain jakinaraziko duela, euskal gizartea momentu honetan, euskararekin dagoen egoera, euskal hiztunon egoera, euskal herriaren egoera, isladatzen jakingo duela. Eta nik egiten duenak egin, konfiantza osoa daukat, egingo duen horretan. Hori bai, konfiantza besteko irrika eta gogoa daukat. Hori bai. Jakiteko nor den, eta nor baino gehiago, zer den, zer adierazten duen. Hori izango da, aurre ikusitakoaren arabera behintzat 12ak eta 4 alde horretan Bilboko udaletxe parean. Bigarren galdera edo, gaurko goiz labur edo, honen titular bat eskatu nahiko nizueke, markatu. Euskera gara, Euskal Herria gara, Euskara izango gara, eta Euskal Herria guztion artean egin dezagun. Nik lehen aipatu dugun antolatzeko, tokian toki antolatzeko eta antolakuntzarako gaitasuna, eta aldarri korrikaren lekukoaren atzetik ikusi ditugun aldarri guzti horien jarrai dezagula urte osoan zehar bai euskararen alde eta bai hainbat ekimenen alde borrokan. Horrekin geratuko gara bikote, eskerrik asko gaurkoan gurera tortzeko tartetxoa hartzearren. Zuei gonbidapena gaitik. Estimatua izan da. Bata korrika egin da, beste batzuk korrika egitera. Egitetik eta egitera be bai. Hoi da. Baiz hemen ere esatetik eta egitera pasatu beharra dago. Hori da. Eguzkiare atera da orain. Eta ia eguzkiak irauten dauen, onaino beraz gure korrika partikular hau, horrela igaro da eta horrela kontatu dizuegulako, dakigun eta modurik oberenean behintzat. Eskerrik asko egun hauetan 11arekin bat egin izan duzuen guztiei. Gogoratu 11etan elkarlaneko saio berezi izango duzuela ikusgai, Euskal Hedabideok elkarlanean ekoiztuko duguna Ekin Etorra Sagast eta Iaski Serranoren eskutik. Beraz, hortxe hitzordua goizeko 11etatik aurrera 11an ere ikusgai egongo dena. Gure aldetik besterik ez, eskerrik asko eta hurrengo arte. Tipi-tapa! Abuso, tipi-tapa! Tipi-tapa! Es que está tu además que corta con webgune izango dituzu eta Eta galtzatu lekuko. Aupa,
tipitapa, tipitapa! Altxa besoak! Abusu, beso hori, gora! Euskara ugalde aldura abusura! Ui, eta orain bolitzukoak etorri dira, apa bolitzu! Baina zuen, non dago zuen? Ez dugu ikusten. Vale, claro. Lekuko erabatean zenuen eta horatzean jarri zera, Mercedes eta Favore. Eta Germán, non dago Germán, ez dut ikusten. Apa motxoki, opa Germán, eta apa bolitzu! Batería, los dos jotzen duzu, venga. Vamos, sube. Eto guztiatera da guzu, korrikarako, berendelegi, zuentzako, euskara zareterako abuzu, euskara garelako, korrika garelako, eta nazioa zareterako. Venga, tipitapa! Abusu que tú eres el enchute. Tipitapa! Orain gurekin! Apa jarra el vapor! Etu ze elegante, guztiatera da zuentzako. Korrikarako, prese goteko, pausua zuena da orai. Venga, abusu zea! Ventu zema jente okazuen atzetik, abusu! Guztiak garelako hemen okierriak! Batu guztiak korrikara! Onlaineko txekean, ez irri ez mir. Aniztasunik gabe, ez dagoelako ezer! Hau bat zeue! Aniztasuna ere euskarara! Tekoan izan dadin gurea. Zuek abertzaudelako, batzuk alenara, hau bat zue! Elkarguletu artekin Venga, ondo zoazelaka! ikastera bagoaz kanpora. Zergatik ez herrian euskara ora. Venga, bagoaz erritmo hartuz, gora leku gori! Venga, erakutsi! Bakarri, oparratxa, gora! Eure momentua da eta, altxa! Apa abusu! Abusu eskalduna nahi dugulako! Mila esker, Pascual! Hemen Euskal Herriko eskautak! Gora, eskautak! Eskautak ere, euskararen alde! Zuek ere, zialdian euskara zaretelako, euskara zabaldu behar duzuelako. Apa baino lepo! Aizi handi euskalduna nahi dugu! Bestak giro, euskalduna nahi dugu! Auzo euskaldunak! Hau batzuek! Gora leku gori! Batu korrikara! Bideak eta kaleak gureak direlako! Agur abusu, bagoiez, bada korrika. Baina, bueno, gero egun osoa izango duzue jaia, Bilbo. Beraz, aprobetxau, gero etorteko, edo etorri gurekin, korrika. Santutxo aldera goiez. Aupa! Tipitapa! Tipitapa!
Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Aupa Abusu ikastelak! Abusu nere! Abusu nere! Aupa Abusuko ikastelak umeak, gurasoak, irakasleak! Hemen ere euskaraz egin nahi dugulako! Eta aupa ikatarra. Eta aupa nahiaika! Kontuz pibote, pibai! Pibote zaude! Esarko minik, tranquilego, kontuz. Venga, Abusu ikastaran doa, venga, gora lekukoa, gora zue. Abusu nere! Abusu nere! Abusu ikastola nere! Kontuz espaloian, jendearekin, kontuz batxubagabi, zuek errepidetik hobeto, pankartaren atzeetik. Venga, lekuko hori aurrera, oso ondo! Aurrera txandira! Agur, Abusu! Eta bagoaz martxan, jarraitzen dugu! Bagoaz aurrerantza! Bilbo euskalduntzen, goazen! Bideak betetzen, bidea egiten! Goazen, kalea gureak direlako! Martxartu dugu! Aupa lekuko hori gora! Animo, ez da asko geratzen! Este día, no, erdia, zuek protagonista zarete. Aupa lekukoa! Eta gora, besoak, horrek atzekoak! Besoak, gora! Orain bai! Baina hau trampa da, orain aldaz bera, goa. Hemen mendizaleak ere batu dira ona! Mendizaleak etorri dira gaurkoan! Aldaz bera mendizaldea, aupa zuen! Zeuek ere batu zarete martxara! Zuen barite ez dagoelako! Gure mendietan, gure kaleetan, gure hirietan, euskaraz bizi nahi dugulako! Guazen, kalea gureak dira! Gora lekuko hori, oso ondo ari zareteta! Venga! Buena pasada! Zuengatik ere, leku guztietan, euskara zarete, mendian ere, bagazarri, lebereste. Aldaz gora, gainera, lauean tokatu zaizue, Gora eso azte! Kontuz, argazkilario, kontuz, gero, web horrian, korrikako web horrian... Lekuko dunak aurrerantza, lekuko dunak, tardira! Burgonetaren erdigunera, lekuko dunak, zatoze honantza! Zeuek egon behar duzu erdi hontaz, Gure horre, Berto, orain bai, behitu eguzkiarekin gaien. Argazkietarako perfecto! Hau batzuei! Esfortzu ederra egiten ari zareteta! Gora lekukoa, erdigunera! Maitasun eskuntiz baten bide luzea. Bide luzea egin dugu, baina gaur biko bukatzen ari gara! Fandango berri bat bezala. Iraila berri. Hau batzuek hori besoak gora! Zuek bai animoso! Atarratzetik abusura boluetara goien. Hau pasuek, hau bolueta!
Iletik ona Boluetara, korrikarekin bat egitera. Haupa Nuria, kompainia, haupa eskauta, gora zuek! Eta haupa Bolueta, hemen gauz, hemen dator korrika! Aurrera lekuko duna! Aurrera euskatua! Madrildiz, Bilboraino zuek ere bai! Hori da martxa! Badator korrika! Mesedez, espaloietakoak! Hartu zaitezte pankarta atzera! Venga, aldat gora euskatuak! Animo! Horekin, venga, animo zein bat ditu! Aprobetxatu berotzeko, gora eguzkitzea. Bolueta, korrika! Boluetan be euskaraz bizi nahi dugulako! Lau buru bat jato batean baino euskara gara. Hartu kaleak! Ilargirik gabe Eureak dirata! gora nola Hartu kaleak! Jeitxe espaloietatik eta pankarta atzera! Zer esango diogu, Ayuso Etxun, Bolueta Euskaldun. Aupa Juanilla, venga, saltoka, beso, oye, gora! Gora besoak! Eta tipi-tapa! Tipi-tapa! Esnatu Bolueta heldu arata! Aupa! Balantzaka jetxin itzen trenetik ernani, natxe plantatu nitzan itabernatarin. Balantzaka jetxin itzen trenetik ernani, natxe plantatu nitzan itabernatarin. Ai, oi, ai, freskatu nahi nunik, ai, oi, ai, leporaino guzti. Ai, oi, ai, Aupa, gobernuz kanpoko, zera elkartea dauz gurekin euskadikoak, zuek ere, zuenean ere, euskara behar dugulako, euskaraz behar zaitu segulako, euskara zaretelako, euskara gara Bolueta, egunon! ai, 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 azetxorame. Heldu gara Bolueta euskalduntzera! Bolueta esnatu! Eta zuek ekaeoz, mundua euskalduntzera, etorri zarete. Eta arna sartu, komeni data! Tipi-tapa! Oso ondo! Lekuko dunak aurrerantza! Eta gainontzekoak pankarta gaztean! Batu korrikara! Haupa urtsintxe eskola! Hezkuntza euskalduna nahi dugulako, behar dugulako! Hau batzuek, gora lekukori, kuadrilla ederra torri zari ganera! Aizia euskaraz behar dugulako, gurekin batera, ekarekin batera, praktikaturekin batera, hauek familiak euskaraz jolasea, antolatzen dutelako, gora urtsintza, gora izilandi euskaraz, gora zuek! Korrika! Tipi-tapa! Ez da entzuten! Tipi-tapa! Oso ondo, lan ederra egiten ari zarieta! Zue bai zue! Tipi-tapa! Aldaz gora be, tipi-tapa! Tipi-tapa! Ez daunekerik hemen ez daunekerik! Tipi-tapa! Aguas, bidea egiten, Bilboko auzo guztietatik! Sartu da korrika, barato! Batzarkoaga egunon, korrika bato! Venga urtsintza, venga! Lekuko hori gora, mesez de favore! Du gainera izialdian, entrenatuta zaudete, venga, gora! Hotzarren ere! Hotzarren ere!
ondo, ya, venga, gitzi falta zaizue, tranquilo, urtsintza. Eta gora, gure hijitoak, Kalidor Kaiko gurekin, haupa txarkoa gazarrak, otxarkoa gazartu gara, haupa zuen. Aniztasuna garelako, euskara garelako, guztiok garelako hemen ondo etorriak, guztiok garelako bat, haupa zuen, kaleak beteko doguz. Haupa lekuko hori gona, venga, erakutsi. Hijito de Zarro, hijito euskaldun de Zarro, gure azareterako, euskara azareterako. Haupa txarkoaga, haupa zuen, haupa Kalidor Kaiko. Ekukadunak, aurrera. Lekukadunak aurrera, oso ondo, erdian. Venga, marcha hori, zenba, gente da torre, korrikarekin bat, otxarkoa galdera. Gaur Bilbo beteko dugu, zenbat kilometro, zenbat dena, zenbat korrika, zenbat barre. Haupa zuen. 2.000 kilometro. 2.000 aldera. Eta tantoran, animo! Ez dago nekerik! Oso flojo zaudete, Kalidorrekoak, A ver, entrenatu behar korrikarako. Venga, izue, hora zue. Venga, guarilla, mi esker, Kalidor Kaiko. Eskerrik asko! Haupa txurdinara ikastetxea, gora lekukori! Hor eskerrean daukazu eskola, ondotik pasatzen nahi zarete, aprobetxao. Eskolak euskara zaretelako gurea nauzoa txurdinara. Zuen gana, A ver, es que eskantuak bazkiz, mesede. Gozatu momentua! Markazkiak egongo dira dago egunean! Venga, hora lekukoa, hori da. Hori, martxan zuela! Venga, burra, tipi tapa. Tipi tapa. Argazki polita ingo du gora, entero saltoka, vale? Bat, bi eta hiru, salto! A ver, bandera, ezera favore. Bat, bi eta hiru. Koordinatu zarete! Goazen, gure auzo guztia betetzera! Gure hiria betetzera! Venga, vamos, ánimos! Gora, lekukori! Gutxi faltada! Korrika, badu aurrera. Badator korrika, txurdina otxarkoa galdera. Eta 24. honetan Bilbo batu gara! Haupa zuek! Zuek maripeaz nagoelako! Batu kalea! Badator korrika, badoa korrika, baina batez ere bagabiltza. Haupa zuek, haupa neska. Gora lekukori! Bagabiltza eta horrela da! Emakumeen heziketarako dentro da bagabiltza. Euskara lehenengo momentutik, erdigunean jarrita. Haupa bagabiltza, zuek euskara zarete ere bai, korrika zarete. Betiko lez, beti txurdin otxarkoa da, parte hartzen korrikarekin bat. Mila esker, benetan. Gaur, zuek zarete protagonistak, edo aprobetxatzeko lekuko hori gora. Venga, betu zenba jente datorren atzetik, zuen atzetik, bagabiltzaren atzetik. Bagoaz! Kaleak beteko dugu! Musikak erritmo jartzen dizue, orduan erraza. Hemen ez dago nekerik, ez dago otzik, ez dago ezer! Korrika badago. 2, 3, 23.
Epa, entzuten da, ikasetik, a ber, altzago. Korrika, alo herri korrika, bagara, alo herri korrika, alo herri korrika, alo herri korrika. Otzarkoagan ere! Otzarkoagan ere! Otzarkoagan ere! Otzarkoagan ere! Pasuen! Aupa txarkoaga, tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Bagoaz, tipitapa, tipitapa! Bagoaz bidea egiten! Tipitapa, tipitapa! Kaleak beteko dugu! Zauko zuen! Gora, lekukoari! A ver, yo. Vamos a ver. Bueno, orain gurekin, apo! Familia elkartea, familia elkartea. Hauek dira guztia. Hauek lortu zuten, lortu ez duena. Euskara ikastea, zerkoako ketea berrogeita marren euroren truke. Aderia mogitzen dituzuen papera berriro. Egiteko, la bomba zarena, zu berria zarete, opa apo, eta pasarkoaga. Zailo batera entzak, etxede! Tipitapa, tipitapa. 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 Otzarkoagan ere! Otzarkoagan ere! Otzarkoagan ere! Altxa, altxa, altxa besoak, altxa besoak! Olaineko txakean, ez irri ez mirai, gorputzen epelean, Erdira, erdira! Acompaña comparsa! Konpartzen lana ere! Ezinbestekoa dalako euskarantzako, zuek bai euskara zaretelako! Izugarrizko lana egiten duzuelako! Gora gure konpartza! Naupa zuen! zergatik ez egian euskal. Kaleak beteko doguz! Hauko bika erritmoneako hasta! Gora, lekukoari! Bagoa! Gauza guztiak piztu! Bagoa! Kaleak okubatuz! Bagoa! Korrika eginez! Bagoa! ¡Aupa Rosa! ¡Aupa Rosa Beraza! Eta aupa jaionen eta mendia, hauek eta koira kaseak izan. Gaia berri baten bila. Zuero aldetik mendebaldera zenbat eta zenbat kilometro egin dituen eta Bilbo handian Euskal Biztanlegoaren gune nagusinean biztanlego gehien pilatzen duen tokian hain zuzen ere izango du amaiera hau eta guztira 3.400 eta goiti joandako kilometro eta lekuko guzti horiek on alduko dira eta mezua bakarra izango dela eskin. Zuzeneko irudia ikusten ari gara, 11 eta minutu bat kanpai hotxarekin sartuko gara zuzenien ze moduz eta hortxe, euri apurtxu batekin, euri txistiltxu batzukin hasiko dugu, gure saioa gogoratu hementxe udaletxe aurrean izango dugula, azken kilometroaren berri jasoko dugu zuzenien eta mezu hori sekretua dena euskuz esku, herriz herri ibili dena, anork idatzi duen, jakingo dugu berehala.
sekretua, baina ziurrenik zerikusia izango du noski baietz euskaraz bizitzeko unibertsaltasun horrekin bizi ahal izateko eta berme guztiz duintasunez euskaraz bizitzeko dugun eskuide horrekin zerikusia zalantzari gabe eta zehazki esango dizuegu gainera azken kilometrori 3.436 izango dela ilaski eta hementxe alboan izango dugula gaurko zuzeneko berezi honetan. 11 egun izan dira, berez 2.175 kilometro zeharkatu ditu korrika horrek, baina lekuko hartzeak bai 3.000-tik gorako horiek izan dira. Egia da kilometroekin, tartekatzen dugula. Egia da zagoela nahikoa kilometrorik, hainbeste lekuko zale biltzeko korrikak hori du eta eskerrak, noski baietz. Eta ikusten duzu, azen olako ibilbidea egin duen, atarratzetik abiatuta, mendebalde honetara, Bilbo handira bidean, izugarria izan da ibilbidea, eta euskal lurralde guztiak zeharkatzeko aukera izan du korrika gainera, baina eskualdeak batuz, mugak egin dituz, ez soilik Bidasoako mugalde hori, baizik eta euskal lurralden arteko zigizaga horretan, ederra izan da, bailaren arteko josketa hori eta korrikak beste behin ere, errepide nagusi horietatik badela herri bat erakutsi dugu. Erraldoi ez inguratuta gaude, baina oso ondo inguratuta bai elkarlanien datorren programa izango da. Oñatz Martinez, 28. kanala, Garastikarrera, Berria Telebista eta Andoni Elduaien Gukako kazetariak ere gurekin izango dira. Ze moduz, Zirukote? Kaixo bikote, mentxa gaude zuek ondo esan dezuen bezala Bilboko udaletxe atari honetan eta guk ere korrikaren berri hemendik emango dugu. Mezu sekretu hori ez da ona iritsiko da hemendik gutxira Euskal Herria zeharkatu du Xuberutikan mendebaldera eta gu goizean zehar hemen protagonistak bilatzen ibiliko gara. Beraz hemendik gutxira hitz eskatuko dizuegu bikote horrentxe arte. Oso ondo. Alaxe ba, eta honintzen beita gurekin dugu, honezkero, eta gainera ondo inguratuta, giro paregabean ezagit behar bezala entzuten gaituzun, honintza zer moduz dator korrika? Korrika topera dator, jentez lepo dator, ikusi dugu Bilbora sartu garenean zema jente dagoen kaletan korrikaren zain, orain erraldoiak, hau amets bat da. Nik uste dut amets bat izan zen, 40 urte korrika elurretan abiatu zenean, inorketzekinean ora iritsiko zen, amets bat dela jendetza guztia korrikaren inguruan bilduta ikustea. Ibili zara, petoarekin zatoz, zein da plana, honintza? Ibili naiz, aurten gainera oso arronago, 5 lurraldetan egin dugu korrika, atarratzetik abiatuta, eta gaur ere asmoa da, hemendik ateratzen naizenean, kilometro pare bat atzera egiten dugun, baina gaurkoa uste dut korrika baino gehiago manifestazio izango dela, jendetza honekin imposiblea izango da korrika egitea. Honintza, zure azken liburuan gainera halako aldarri bat egiten da, euskara gordailu izateko hiriburuek badute garrantzia noski baietz populazioaren gehiengoak gaur Bilbo handian gara, horretan ez da zalantzarik, baina non dira gordailu horrek, arnasgune horiek, akaso ez direla museo, baizik eta egunerokoan, landagune ere bada hori, zen orainoko aintzaktekotasuna du, ahalegin gehiago egin beharko genuke, garrantzi gehiago eman, baliabide gehiago. Bai, nik uste dut arnasgunez eta hitz egiten dugunean, iruditzen zait egiten dugun akatsa dela badirudiela, arnasguneak direla museo batzuk, euskeraz bizi den jende bat bizi den parke tematiko bat edo. Eta nik uste dut egin behar duguna dela entzun, arnasguneak entzun, landa eremua entzun, eta landa eremutik hiria entzun, hiria ere euskaraz mintzo dela, eta klitxeak apurtu ez da. Ez da, landa eremua ez da duela 50 urte zena, eta hiriak ere orduan elkar entzun behar dugu. Euskara biziko bada derrigorrez elkar behar dugulako, nik uste dut parke tematikorik ez duela behar euskarak, hiztunak behar dituela, eta hiztunek elkarri entzun behar digula. Azkenean, euskara eta euskalkiak eta honbrez dira galduko. Erronkariera ere gordeta daukagu bideo baten. Baina egiten ez denak gero ez du balio. Orduan nik uste dut elkarren entzutera kondenatuta gaudela. Gero korrika aldarrikapena da, noski baina emozioa da. Zer dauka korrikak? Azaletik sartzen zaigu eta oiloi ipurdi hori ezin dugu kendu gainetik. Era bat, ez da, nik uste dut, korrika, ez dakit, neurri baten deno garela konstiente, zentzugabekeri badela, ez? Zer egiten dugu lekuko baten atzetik korrika gure hizkuntzaren alde, ez da, hizkuntzaren alde egin behar dena da, hitz egin. Baina aldi berean unkigarria da, iristen ikusten duzunean, jende guztia pozik doa korrikan, irribarretzu goaz, orduan bada igual,
Euskaldunok gure zapalkuntza honetan, gure hizkuntzaren gutxitze honetan, kriston pixua eraman dugu gainean urte askotan, eta korrikak apur bat liberatu egiten gaitu. Korrika goaz, kantuan goaz, oihuka goaz, eta badauka transmititzen du poz bat, eta posetik edo alaitasunetik euskarren alde egiteko ekimen bat, eta nik uste dut horregaitik dela hain hunkigarria korrika. Akaso, dragoi bolarekin hasi ginen belaunaldi horretan, benetako superheroiak korrika bera zen, izan zitekeen, bada? Hombre, dudari gabe, zazpi bolak elkartu eta agertzen den dragoia korrika da. Zazpi lurraldeak euskaldutzen direnean behar izango ez duguna, korrika izango da, eta dragoiaren moduan desagertu egingo da. Bitartean, korrikak josi beharko gaitu, eta aldarrikatzen jarraitu beharko dugu. Gero, hizkuntza oinarrian, zuzeneko irudiak ikusten ari gara, goiz osoan zehar Bilbon dabilelako auzo dabil korrika, eta udaletxe aurre honetan amaitu arte hortxe jarraituko dugu. Oinarrian hizkuntza jartzen duen disiplinan bertsolaritzan be, onintza basabiltzate, elkarlan, une oroko elkarlan hori ez da, bizirik dagoen herria dalako, egiten ditugu gauza ederrak egiten ditugu, baina beti, biziraupen horretan bebai. Gauza handiak egiten ditugu eta sinetxarazi digute gure hizkuntza dela gutxitua, horrela deitzen diot, eta nik uste dut guk aldarrikatu behar duguna dela, gure hizkuntza dela gutxitu arazia, eta guk egiten ditugula gauza handiak euskararen alde, baina batez ere egiten dugula gauza importante bat. Eta dela goizero ohetik jaiki eta egunero erabakitzen dugula euskaraz lanean jarraituko dugula, euskaraz sortzen jarraituko dugula, kazetaritza euskaraz egiten jarraituko dugula, kirola euskaraz egingo dugula, ze guretzat ere asko errazagoa litzateke gauzak beste hizkuntza batzuetan egitea. Ate gehiago irekiko litzaizkiguk ez, neurri baten. Baina nik uste dut gauza handiak egiten ditugula eta egunero erabaki importante eta elegante bat hartzen dugula euskaraz jarduten jarraitzearena, eta honek ematen duena da indarra, erabaki hori hartzen dugun aldiro indartsuago hartzeko. Alaxe, Bilbo handian hain zuzen ere aldarri hori ere luze eta zabalduko da, zalantzarik ez, aire irudi horietan ikusten dugu, non aterrizatuko duen korrikak kasu honetan, zazpikaleak ere zeharkatuta, une honetan Santutxu aldean da, eta jendetza honezkero udaletxe inguru honetan, korrikaren helduerari halako harrera ahalik eta beroena emateko, ez zailaski? Gune ezberdinak gaur eta jaia hirian zehar banatuko da, bakoitzak plan ezberdinak izango dituelako, orain, amatxo ibiliko zara gaur? Bai, bertzotan ere egin behar dut, baina gaur plan familiarra egingo dugu, bakizue. Hainbeste urte heteropatriarkatuaren kontra, eta azkeran amaitzen duzu familia nuklear baten, eskabadora gustatzen zaizkio ume seme batekin, baina bizitza euskara gara, baina kontra esanak ere bagara, orduan gaur bertzotan eta famili planean ibiliko gara. Badagoelako zer egin eta zelan gozatu, honintza etzian bat egongo da begira, eta agian gonbidatuko dugu Bilbora etortzen, zergaitik merezi du hemen danok bat egitea, sentitzen dugulako danok gaur zerbait konpartitzen dugula, ez da? Zergaitik etorri gaur Bilbora? Nik uste dut Bilbora etortzeak merezi duela ikusteko badagoela komunitate bat, ez gaudela bakarrik, gure eremuan bakarrik ari garenean horrela sentitu arren ez gaudela bakarrik, hemen jende asko dago, mota askotako jendea dago, eta jende guztionek euskaraz bizi nahi du, orduan etorri Bilbora eta izan komunitate zoragarri honen parte, Soros betetako komunitate bada, 3000 kilometro egin ditugu korrika, baina bejonde igula. Eta laxe bejonde izula zuri ere honintza enbeita, eskerrik asko gaur ikusti, ondo pasa gaur. Eskerrik asko. Ondo izan. Eta alaxe, goazen bidali berezien gana, izan ere gaur badakizu ez zuzeneko berezi honetan, hainbat eta hainbat ari gara elkarlanean, oinatza aurrera. Ikusten duzuen horrekin topatu nahi zen hemen, Maria Blankorekin nago, eta Maria gaur eguerdian ordu batean zuek Punpairez emantzuna eskainiko dezue plaza berrian Bilbon hemen. Punpairez, zer da Punpairez? Taldekide bakarra mendokagu, baina oztutaz aparte beste hainbat ere badituzue. Kontatu diguzue? Ez da Punpairez dana da. Bakarrizketak, musikak, elkarrizketak, performance, danetik, eta azkenian dakau suertia, badakau taldekideak, Xabin Fernandez, oso ezaguna, danok ezagutza dugu, oso mutil saltxerua, beak egite pixka beroketa lanak, gero honi elkarrizketatzen eta pixka
dana kalkulatzen, kontrolatzen saiatzen naiz. Aldan nien behintzat. Aldan nien, baina, dara eskutatik gutezi, baina, hortxe, alegin jakiten. Gero Antonio Iriarte izatea pixkat, emate hona beste joku, saltxa bat, performance edo elkarrizketa pixkat beresiak iteitugu berekin. Eta gero June Gabarain eta Xabi Solano dao, zoragarriak. Dala, musika zuzenien, bak zer da musika zuzenien eukitzia, eta gaur indeu bereziki, zerbait berezia, klaro, azkenean Bilbon gaude, korrika da. Zerbait potentea egin barraz egon gaurko, ez da? Hau da, oize, gutxitan eta holoko aukera, plaza berrian eoteko, kriston leku polita gaude. Zari guztu, elkarrizketak, bakarrizketak, musika, umorea, hori guztia nola uztartzen da? Hori da nahitea, pazientzia askoki. Baina hori pazientziakin, eta azkenean ikustet elkarlan handia dakaula, elkar oso pertsona ezberdina gea eta oso ondo moldatze gea hortan. Orduan, pazientziakin, ni pazientzia gutxi dakat, esan berra dakat, baina saiatze gea, pazientzia ondo moldatze gea. Aipatu duzu korrikaren amaiera bertan Bilbon zuentzako ilusioa, ez da egiten dizuen zerbait dela, zer suposatzen duzuentzat, nola aurre ikusten duzu gaurko emankizuna? Egilezan, korrika niretzako oso, ni euskeraz bizi, nien naiz, korrika gaur eta gero jastuite zaigu eta erdera bueltatze gea, kontzientzia. Urte osoan euskararekin hortxe biltzen zez, da? Fidel Fidel. Zuarra naiz, zestuan egilan ikuste bizigala beste realidade batean, gure eskualdia, bai, azpeiti askoitizu, bai. Nik uste oso inguru euskaldunean ahola, inguru oso euskalduna dakat baita. Saiatzen eiz noiz erdera zitzeiten, ze bestela hori ere galduita dut, ez da komeni. Baina azkenien eretzat korrika, beti naiz, emozionauta, korrika natura. Maria, korrika ibili barra daukagu, moztu egin behar dugu eta agurtu egingo ditugu ikusentzuleak, zorte hon, ondo pasa, eta ikusiko gara. Zuena da hitza, bikote? Sekulako plana daukagu gaur guztiok eta hemen gure gonbidatu barriak bai, eneko aspen ere amazo ze moduz? Egunon, oso ondo, oso posik. Plan ikaragarria daukagu? Zelan? Plan ikaragarria. Bai, ja korrika egin dut, horregatik etorri naz txandala, Barakaldoko txandala asko erabiltzen dugu, ez bakarrik korrika egiteko. Eta oso posik. Betiko lez malkotxoren bat bota dute. Apurtxu bet unkituta. Oso unkigarria da niretzat, bai. Bai bata eta bai bestie, etxetik kanpo. Azken aldian, eta honelako kontuekin Euskal Herrira etorri? Azkenetan Euskal Herrira bueltatu naiz, eta gainera familia ikustara, baina bereziki korrikari ongi etorria eta amaiera ematera. Momentu unkigarri asko izan ditu aurtengo korrikak besteak beste gaur ikusiko dugu. Mezu hori nork idatzi duen, hortxe, zuzeneko irudi horiek, mezu hori nork idatzi duen, eta besteak beste ze garrantzitsua lekukoa eta lekuko egileari, ze irudi ederrak, ze omenaldia Gorritiri. Lasketa Santutxu inguru hortan ikusten dugu lekukoa, baina lekuko honek baditu ez soilik urteak atzean hainbat eta hainbat historio eta horretan Gorriti nola ez dugu baintzat hartuko, gure eskultore, sortzaile eta gizon magikoa, esan genezake gainera nolabait Euskal Berpizkundearen garai baten edo ziklo baten amaiera ere gerturatzen ari zegula, horren lekuko Gorriti bera, eta zer esan, tallo inguruetan, poliki, baina lekuko hartu zuen eta aipamena egin genion merezia eta etortza hori ere badagokiolako Gorritiri. Asko kakaso ez dakitelako ez da, nondik ote datorren lekuko hori, hain maitasun handiz ez, zizelkatutako lekuko hori. Une ederrasko izan ditu baina hau izan da. Hasierako lekukoa, Remigio Mendiguruna, roska barik, eta Gorritiren ideia zeona bai hor mezua jartzeko. Ederra izaten da, Barakaldon korrika eginda zatoz. Oin dela 2 urte lekuko eroan neban eta gainera gogoratzen dut horre paitegietan dagoen aldapa gora egin nuela eta gero atzera begiratu neban eta negarrez hasi nintzen, korrika eta negarrez lekuko agazo nino emozionatu egiten naz. Azkenean pentsatu, oin dela 100 urte 0 euskaldun egoten zirela Barakaldon. Eta gaur egun esaten da euneko 18 dela, 18.000 euskaldun daudela Barakaldon. Orduan evoluzioa kristona da eta niretzat ohore bat izan zen lekuko hori eramatea oin dela 2 urte. Zentzu horretan eneko, edozein kasutan, Barakalduz ari gara, tokian tokiko korrikaren parte hartzeaz, baina gaur egun esan dezagun euskara digitalare badela eta adimen artifizialak agintzen duen garaiotan ere garrantzitsua dela euskarazko adimen hori toki guztietara heldu izatea edo erabilgarri izatea, erabiltzea barne. Hor dago gakoa, egin behar dugu euskara darwinista bat, ez? Adaptatzea
gaur egungo garaioiei ondana laburra eta tiktokeroa, behar dugu sortzaile gehiago eta adaptatzea, naiz eta ados ez egon adaptatzea bizimodu horretara. Kapsula oso txikiak, oso adiktiboak, eta holan erakarri gazteak eta erakarri gaur egungo gizarteari. Gazteak erakartzen bere lanarekin, nerea bazabiltz, esan dugu Euskal Herrian, Euskal Herritik kanpo bai, baina erreferenteak izan bai gazteentzat ze garrantzitsua dan, gure hizkuntzan lanien jarraitu alizateko eta existitzen jarraitu alizateko bai. Bai, alaxe da bai, eta beti, naiz eta kanpoan bizi gozada da Euskal Herrian proiektu asko egotea, orain adibidez, pila bat seriari gara rodatzen Bilbon, Euskal Herrian, eta nik uste dut gozada bat dela horrelako edukia edukitzea, bai gazteontzako, bai etxeko txikienentzako, eta ni hasi nintzen euskeraz lan egiten, eta beti, gozada bat da beti etxera bueltatzea, hemen proiektu potenteak egitea, eta gero, aukera hori eukitzea. Nik bi galdetu nahiko nizueke, zera nerea eneko. 24 orduko zuzeneko horrek, zerbitzu eskaintzen aldu, Euskal Herritik haratago ere, Euskal Komunitate Digital horrek edaten ote du korrikako zuzeneko horretatik, atzerrian, korrikako zuzeneko horrek zenolako arrasto zen du, ikusten duzue, gomendatu duzue inguruan. Bai, guk ikusten dugu beti, gainera, etxetik kanpo bizi garen ontzako, gozada bat da hori eukitzea, ze azkenan etxetik hurbil sentiarazten gaitu horrek, eta gero beste lagunei erakusten diego, eta flipatzen dute nola hau daukagun Euskal Herri mailan, eta nik Erasmusa egin nuen Bretainan, Frantzian, eta han, kasualidadez, badaukate ere bai, horrelako ekimen bat, korrikatik hartu zutela ideia, eta hori ere bai oso polita iruditzen zait. Esportatu dan ideia izan da, eta mundu osoan korrika ere egiten da, horri buruz ere hitz egingo dugu. Kalifornian korrika egin gendun, askotan ganera, korrika dauenean, Kalifornian, San Francisco irian, korrika egiten da, jartzen da seinalea, eta hor gabiz korrika egiten, polita da benetan, hain urrun dagoen leku batean korrika ere bai partizatea. 11:18 minutu dira zuzenean hementxe Bilbon, eta Garazi karrera ere gonbidatu batekin, Garazi. Bai, kaixo, hementxe gaude Aimar Lopezekin, zuek ongi esan bezala saioaren hasieran Euskal Irratiek eraman zuten lehen kilometroa, eta Aimarrek han bertan egonezarren errealizazio lanetan ibili zen, eta jakin nahiko genuke nola bizi izan zenuen hori, Aimar? Egunon, biziki unkigarria izan zen. Ez dakit, aitortza bat jasotzea, badira 40 urte pasa Ipar Euskal Herrian gure irratia, Iruleiko irratia eta Xiuruko Hotza lanean ari direla, euskarazko informazioa eta informazioa Zaragokoa ere egunero etxez etxe eramateko eta euskaraz eramateko, eta ez dakit, aitortza hori biziki unkigarria izan zen. Aipatu zuen bezala ni teknika lanetan nintzen, baina Charlotte Etxeberri eta Xumun KGG lankideek hartu zuten lehen aldiz lekuko hori Atarratzeko plazan, gainera Atarratzetik abiatu eta 41 urtera, lehen aldiz abiatu eta 41 urtera, eta biziki ez dakit, berezi izan zen, unkigarria izan zen, baginen lankide bat eta ni hor ginenak antenan hori guzia kontatzen ere, Negar Malkoren bat edo bertze atera zitzaigun, zuzenean gondela, eta bai ez dakit, unkigarria, polita, eta gure momentu hortaz gain Atarratzeko horrek ez dakit niri zerbait berezia ekarri zidan plaza hori hainbeterik ikustea, gure lankidea, gure lagunak ziren horiek antolatzen ibili zirenak, urtebete inguru pasa dute Basaburiko euskaldun eta euskaltzalek antolatzen korrikaren abiatze hori, eta ez dakit, unkigarria izan zen, eta gaur hemen egotea badagian zirkulua ixteko modu bereziren bat, badakite bertzekide batzuk ere hemen daudela, beraz, polita. Bai, hala da, eta hasiera ez ezik, gainontzeko beste 3 orduetan ere ibili zinen han lanean, aurrerantzan ere jarraituko zenuen ziurreni korrika, nola ikusi duzu, nolako ibilbidea egin du gaur ona Bilbora heldu arte? Ez dakit zuen impresioa zein den, niri ez dakit, hurbileko batzuek aipatu didate biziki unkigarria izan dela urtengo korrika, biziki polita normalki baina gehiago, egia da zuek eskaintzen duzen 24 orduko zuzeneko horrek ematen digula denoi gure lurraldeetan, gure eskualdeetan, herrietan ez da bilenean ere ikusteko aukera, ez, korrika, eta emozio horiek eta euskararen aldeko ez dakit, arnas hori iristeko eta ikusteko aukera ematen digu, baina bai biziki ederra izan da, ondotik gure eskualdetik aste honen astapenean endaien gurutik gauez pasa zen goizaldez, eta karagarrizko jendetza, eta
ez dakit horrek beti ekartzen du zerbait, ez aipatzen genuen antenan sartu horretik garazi nola egunerokoan batzutan ez dugun ikusten, ez euskararen alde olako pultxo bat dagoenik, baina badago, korrikak gaitasuna badu bi urtean behin baldin bada ere aktibatzeko pultxo hori, momentu hunkigarri bat ekartzeko, eta uste dut bateria kargatzen dizkigula euskaldunei, gero ez dakit bi urtez baina tarte batez bederen bai itxaropen bat izateko, lanean borrokan aritzeko gogo bat izateko, eta hori ekartzen du korrikak niri bai bederen. Bai, arrazoi duzu, indar bat ematen duela, ez? Aurrerantzean borrokan jarraitzeko, ea iristen den uneren bat borrokan jarraitu behar ez duguna, baina ematen dugula indar bat. Eta gaurko egunari begira, zein dira zure geroko asmoak? Bueno, hemen zuekin pixkatxo laste eta ondotik ekitaldia ikusi beharko dugu, lekuko barruan zer datorren, nork idatzia den, elkarrizketa inbarko diot, hori idatzi duenari, beraz momentu berezi hori ere seur, eta ondotik Bilbok eskaintzen diguna, uste dut besta pixka bat badagoela, sorpresaren bat edo bertze argitu dela sareetan ere duela gutxi, beraz hemen gibelen dugune areatzara hurbildu, pixka gozatu, aspaldiko lagunak ere beti izaten da momentu holako ekimenetan gurutzatzeko, beraz gozatu, euskara ospatu, euskara baikara eta euskara izan, gaurko hontan bai. Osongi, Aimar, gozatuzuk ere eguna, eta iaskiekin pentsatzen dut hor beste gonbidaturen zai izango duzuela, beraz, zuena da hitza. Jarraituko dugu, Eneko Asperekin eta nire amazorekin gaudelako, Eneko sortzailea zara eta Barakaldori buruz berbetan egon gara, eta musikaria gazte-gaztetatik saltza guztietan sartuta, baina gero, zei bilbide egin duzu, Euskal Herritik kanpo eta Kalifornia ipatu duzu, eta nasan eta lanien, hau dalako galdera zientifiko bat. Korrika emozioa da, baina korrika fisika da, eta korrika kimika da, eta korrikak zientzietik badauka. Zergaitik unkitzen gara horren beste zientifiko baten eta zientzialare baten azalpenetik. Azkenean gaur egun denbora asko pasatzen dugu laborategian, lanean, pantaietan, ez, lehen ia elkarrizketa guztiak ematen ziren mundu fisikoan, ez? Eta orain gaur egun ia elkarrizketa guztia WhatsAppetik, Instagrametik emoten dira, orduan hor ere bai zaindu behar da euskera, baina ona zatozenean ikusten dozunean jendea mundu fisikoan korrika egiten euskaraz berbetan, da como bueltatzea aurreko mundu horretara, eta benetan horregatik uste dut unkigarria eta kimika hori dagoela, bai, dudabarik, bai. Eta sentitzen gara zehozeren parte, Nerea, hemen danok korrika egiten, danok lekuko baten atzetik, lekuko hartzen eskuz esku dabilena, eta sentitzen gara geube, baletxu bat gehiago garala, ez da? Bai, pentsatzen jartzen zarenean, ohituta gaude 24. edizioa da, zen edut aspalditik daramagu hau egiten, baina benetan pentsatzen jartzen zarenean nik esatut, eske pasada bada, eta berezik lehen esan duguna, ez da, kanpokoi azaltzen diogunean esatute, zuek, zoratuta zaudete, itzelak zarete, hau zuek bakarrik egin dezakezu ez da. Lehen honitzain beiteari galdetzen genionea, superheroi ere oa ote den korrika dragoi bolarekin alderatu dugu, eta dragoia ote den korrika erensuge lan horretan, edozein kasutan zuentzako, zuen bizi bilbidean, zuen euskaldun izaera horretan, euskaraz bizitze horretan, korrikak ze autopista utzi dizu edo, ze arrasto, ze izan da korrika zuen bizi bilbide horretan? Niretza, azkenean euskara da, nire parte oso garrantzitsu bat, nire aitite izan zen Barakaldon, lehenengo euskara emoten, logikoki klandestinoa zen, bermeotar bategaz, bai. Eta niretza, nila jaio nintzen, kakotxen artean estigma on horrekin, ez? Eta gero, zelen aldatzen den gauza, adibidez gaur, aipatu nahiko nuke, gero eta etnia eta arraza gehiago ikusten direla korrika egiten, eta hor egin behar dugula bultzada, azkenean 2000 urtean bakarrik 1% zen inmigrantea, gaur 1,4%, 2050 urtean 130%, eren bat. Orduan hor nik uste dut bultzada importantea egin behar dela ere bai. Hor esaken ezaken ere azken batean korrika anitza dela, oso anitza dela, eta baduela alako gaitasuna komunitatea batzeko. Ezta? Akaso gutxitu egiten den hizkuntza batek ahalmen hori garatzen duelako, eta agian bazter batean geratzeko arriskuan denari ere, nolait atea zabaldu, eta komunitate baten parte izateak euskarak ematen duelako aukera euskarazko mundu baten parte izateko. Ez da asko galtzen da euskaraz zertxo bait ikasten hasi gabe edo euskaraz jakin gabe, edo?
Bai, nik uste korrikan mundu guztiarentzako tokia dagoela, nik berriz ere kanpoan bizita badaukat jendea inguruan euskera ikasten ari dena, interes handia sortzen diona, eta hau gure izaeraren parte da, gu bereizten gaituena, eta era berean denontzako tokia dagoela. Orduan, Gaur ze plan? Bueno, nik ja egin dut korrika, izerdia bota dut, euria jauzi jate, danetarik. Urtaro guztiak zeharkatu dituzu, ezta? Urtaro guztiak zeharkatu dituzu gaur, momentu batean, ez? Beroketa lan honetan. Potetxo bat hartuko dugu ospatzeko eta energia hartzeko barriro ere. Nik tamalez aurten ezin izan korrikarik egin belauna bihurrituta daukadelako, baina orain, korrikari ongi etorria egin, lagunekin batera, familiarekin eta ospatu. Eskerrik asko 4 minutotxo 11:30 hortxe 12 inguruan saltxa izango dugu hemen orain ere badaukagu, baina nire Amazoeneko azpe ze ederra beti, zuek ikusti eskerrik asko, hurbiltzearren ona, egun zoragarria pasa. Barakaldon ere Euskararen alde. Noski baiet. Eta aurrera jarraituko dugu, gonbidatu gehiago ditugu guk, eta Andoni ere batekin. Jendea zai ikusten dugula, Bilboko udaletxe inguruetan, baina honezkero Begoña auzoan barnena ikusi ahal izan dugula, Santutxutik Begoña aldera, beraz, gero eta gertuago da, erdigunea zeharkatzen hasteko gutxi falta zaio korrikari. Aurrera, Andoni! Bai, hemen kalean jende pila bat ari da hemen udaletxe honetan biltzen, jai giroa da nagusi eta jai horren bueltan, Urola Baileratik, Gipuzkoatik etorri zaizkigun bi lagun ditugu, Ane Arrizabalaga, Urolako eta Urola Garaiko AEKako, korrikako koordinatzailea zaitu duzu, eta Maite Azpiroz, Urolako AEKako koordinatzailea. Bikote, egun hon? Atzo igaro zen, zuen eskualdeetatik esango dugu korrika. Nola joan zen eguna? Ondo, hartuko duzu. Oso ondo. Mundialak izan ziren, bi eskualdetan, egixe izan, herridanetan Urola Garaian goizin eukio genuen, da goizeko txandia oso ondo juntzan, jende txue, eta gu bintzat oso guztua geldi ginen, da gero ja etxekuen genuen, da egixe izan etxekue oso emozionanti izan zan, jende txie bitu zan, errezien euri jasa galantak eintzizkun, baina hanetzan inore geldiu, eta gero ja beraka guzela euriseke lagundu zion, da egixe izan kolosala izan zan, jende pile bat juntau zan, eta gu oso eskertute sentiu ginen beti bezala, eta oso emozionaute. Atzokoa zuen egun gorena esango dugu izan zela, baina horrek atzetik lan handia eskatzen du, ezta? Nola joan da aurtengo korrika honen prestaketa? Aurten asko prestaude, da, ezate dugu askotan olatu handi bat bezala dela ez, da ezkeneko hilabete hauek urtarrietik korrika datorren arte, lan handixek duela, baina hori izan korrika ez urtean lan galantaia, eta ibilbide osuen markatzea, eta ordu asko zartzetxeu. Eta hor hartin ez dugu ikusten ondik zer datorren, baina gero azkeneko 4 hilabete, 3 hilabete hauek, bator, da beste iluixo batekin jartute dugu gari xezan. Maite, AEKaren oinarrian dagoen lana, Euskaldunon alfabetatzea. Zein da Urola eskualdeko ikuspegia, zein da gaurrengo panorama? Zenbat ikasle dituzu AEKan, ez dakit, datu batzuk? Guk Urolaan daude bi euskaltegi dauzkegu, bat askotin dago, bestiz ez tun, guztira 230 ikasle inguru daude, maila guztietakoak, hasiera mailatik, zebi mailara arte, oso datu politak gure ustez. Eta bikote, okerrez banago, baduzue mugitzeko presa txiki bat, izan ere AEKako kilometro zatia hartu behar duzu, ezta? Gaur, festarako prest? Gaur bai. Gaur ja emozioz beteta, pospozik, gaur festa, eta jazta. Bikote, eskerrik asko, gurekin izateagatik, eta egindako lana, boro bildu ezazua alik eta ondoen. Mila esker. Eskerrik asko. Hemen segitzen dugu, Bilboko udaletxe atari honetan, eta zuzeneko honetan aipatuko dizugu laster helduko dela erdigune honetara korrikaren erensu erraldoi hori, honezkero kilometro gehienak eginak dauzka, eta izugarrizko giro antzematen da, ditugu joaldunak ez, baina gaiteroak lehen entzun dituzue, erraldoiak, eta gero eta jende gehiago zubia honezkero betetzen hasita. Mundua korrika gaur eta mundua dantzan jartzeko gogoz, korrontzi, aguts bat handieran zen moduz? Kaixo, egunon zen moduz? Ze aurkezpen ederra daukazuen bihar?
Bai, oso aurkezpen politia daukagu biat, proiektu ederra, eta ondo hilatu duzu dena, Bai, korrika eta gure proiektua ondo hilatu duzu. Bai, bihar ETV goitzan, goizeko 11:30 aurkeztuko dugu Mundua Dantzan izeneko proiektu berria. Gauza asko iragarriko ditugu, eta ilusio handiarekin esango nuke. Urteurren bat aitzakiatzat hartuta proiektu handi bat. Hori da, azkenean badakizu Ilaski, guretzako oso garrantzitsua izan dela gure hasieratik trikitixa, dantza, eta pixkat dantza aitzaki hartuta eta nola 10 urte dira ja gure korrontzi dantzan izeneko proiektua abiatu genula, hori aitzakitzat hartuta, gauza berri bat dakarkigu. Ezin dota gauza askorik esan? Karo, da kontua, hor nago neurtzen, hitzak neurtzen abil, eta ezin dota elase hitz egin, hori da kontua. Baina hitz egin dezakegu besteak beste, zuzeneko irudi zoragarriak ikusten ari gara, Bilbon zehar korrika gaur egun osuen, baina zenbat konpartitzen dugun, Agus danok, gure hizkuntzaren inguruen, gure kulturaren inguruen gabiltzan danok lanien, nola konpartitzen ditugun, zenbat kode konpartitzen ditugun? Egon naiz hor, Zazpikaletan, Kalderapeko aurrian, taberna aurrian, Aekako taberna aurrian ikusten korrika nola pasatzen zen, eta ikaragarria, kaleak esun ematen, egon gara eskina baten ikusten, eta 5 minutu, 10 minutu ez dakit, eta jendea pasa, eta danak euskara aitzaki hartuta, eta euskara goraipatzen, eta egia esan, niretzako politena da, dagoen ilusioa. Ezke da, jendea ikuste duzu kaleetatik eta daukan ilusioa, ze politia dan gauza hori, eta korrika sortarazten duena, hori, ez dakit, ezke beste toki baten ez dut ikusten. Zuzeneko irudiotan ikusten dugu, dozen kasutan, akaso, korrikak utzi dizkigu irudi ederrak, mendialdekoak, elurretan ere izan da edizio batzuetan, euripean, gauez, egunez, bide horretan, esan genezake aurten, dantzak akaso protagonismo berezia izan duela, ezta? Ikusi ditugu lekuko hainbat, ez da gelditu lekukoa, baina dantzarako tarte hartutan, luzaideko dantzak izan ziren lehenako okerrez banaiz. Eta gure doinuak hartuta ere, agurainen okerrez banago, dardara dantza taldeak gure musika jarri furgonetan, eta beraiek testigua hartu eta dantza egin zuten Jose Gandreri izeneko kantuarekin. Bakoitzak azkenean, ez dakit, bere aportazioa egiten du, eta hemendik agur bat dardara dantza taldeari eta eskerrik asko. Eta ikusten duzu zuzeneko irudiotan esate baterako parte hartu duten lekuko anizasun honetan, esate baterako Bizipoza elkarteak une honetan lekuko hartua duela. Bizipoza elkartea gorakarriko dizuegu esate baterako Euskal Herriko elkarte ugariren elkartea dela, gaitz ezberdinak, edota besteak beste gizartean normaltasunez parte hartzeko eragozpenak dituzten haur, nerabe eta gazte horiei laguntza emateko elkartutako elkarte ugari, eta poza, beste egun batez, beste korrika batez lekuko hartuta dakartenak. Dantzan egiten duen herria, kantatzen duen herria, eta batez ere bere hizkuntza mantentzen duen herriak aurrera egingo du. Horretan lan ikaragarria egiten, Agus hamarkadak, korrontzi badabil, folk musika egiten, Euskal Herritik kanpo askotan esaten dalako gure hizkuntzaren enbajadore bazarete, eta leku askotan entzun zaituzte zeuek euskaraz kantatzen eta jenteak esaten du. Zer da hau, gure hizkuntza, ez da? Eta askotan gertatu zaigu, joaten gara herrialde askotara jotzen, aurten ere eta aurreratuko dizut, egongo gara Malasian, Quebecen, Txekiar Errepublikan, egongo gara hainbat eta hainbat tokitan, mundua dantzan jartzen, eta beti gure aitzakia eta ez dakit nolabait esateko gu bertara joaten gara gure tradizioaren ordezkari bezala. Eta azkenean erakusleio txiki eta xume bat izaten gara egun hortan, kontzertu hortan, toki hortan, gure musika, gure dantzak eta gure hizkuntza eramaten ditugulako, ez? Askotan galdetzen dute hemen, Malasian egon zaete eta nola abestu duzue bertan, eta nola euskeraz, gure kantuak euskeraz dira, baina han ez dute ezer harrapatuko, eta ez dute ezer harrapatzen, baina beraientzat oso gauza aberazgarria da gure hizkuntza entzutea, nolako ahoskera dauka, nola sonatzen duen gure hizkuntza, eta beraientzako oso gauza poliki izaten da. Eta hori da gure aitzakia, eta hori da gure egin beharra eta bete beharra, gure kultura erakustea, gure tradizioa erakustea, eta hortan, 22, 23 urte bidean. Askotan esaten dugulako zer da tradizioa,
garaikidea bada, garaikidea dalako, oraintxe egiten duguna da, eta unero erreproduzitzen dugun gauza bata, gure hizkuntzarekin gertatzen dara bai, ezta? Nik uste dut azkenean tradizioa izan behar dela gauza bat ondo zaindu beharrekoa, baina tradizioa beti dago evoluzioan. Trikitixa bera da adibidirik onena, ez? Trikitixa oindala 150 urte, 160 urte, ez zegoen Euskal Herrian, eta gaur egun hartzen dugu gure instrumentu bat bezala eta gure tradizioan oinarrituta dagoen instrumentu bat bezala, ez? Orduan, nik uste dut tradizioa beti dagoela evoluzioan, korrikaren kantuak esaten duen bezala, junkeraren azken fandango hori bat bezala, oindala 50 urte, edo 40 urte junkerak egindako fandango hori, orain musika eskolatan erakusten dugu, eta azkenean hori da gure gaurko tradizioa. Tradizioa beti egon behar da evoluzioan, eta nik uste dut tradizioa zaintzeko modurik onena dela gauza berriak probatzea, gauza berriak egitea, eta gero herriak hemendik 100 urtera kantatzen baldin badu junkeraren kantu bat, horrek esan nahiko du, kantu hori, edo doinu hori, edo fandango hori tradizionala bihurtu dela. Bortxe zuzeneko irudiak ikusten Bilbon, euria ere hasi zaigu, eta, bueno, hementxe... Uribarrin barrena di, joa, bai. Ilaski, 3.208 kilometro horretan, eta aurrak eta nerabeak protagonista une honetan, euritanta batzuk ere bai, Bilbo handi honetan, baina hortzadarraren zain ere bagara, hemen eguzki ostarteak ere tarteka badabiltzalako. Etxeko egia esan, 3.208 kilometroa ikusten dugu, 3.236 izango dela azkena, eta hementxe geureatzean udaletxean jakingo dugu, eskuz esku ibilidan, lekuko horretan zemezu dagoen. Izaten da, momentu oso inkuiarria, danontzat, Agus. Bai, gainera nik ostegunean neban nire herrian maruri jata, baina neban korrika, eta gainera euri egin zuen baita ere, baina euria berdin dio. Zu hor zaudenean korrika egiten eta korrika itxaroten, korrika egiteko, hori izaten da munduko gauzarik onena, ilusio handia, umeak zure inguruan dena, badator furgoneta argiak ikusten dira, ez dakit eta lako kontuak esaten, eta benetan norbera ume bat bezala sentitzen da, eta korrika oso gustora egin nuen behintzat, eta han izan nuen abintzat, egin nuen. Balaxe, korrikaren zuzeneko honetan badakizue, bidali bereziak ere baditugula, eta oinatzi ere paso emango diogu, elkarrezketatua alboan duelako prest, aurrera oinatz. Bai, hementxe nago Aitor Bediarekin, Ainube taldeko abeslariarekin, egunon zer moduz Aitor? Egunon, oso ondo. Bilbora etorri zarete, gaurkoan Bilbon emankizuna izango duzu, kontzertu arratsaldeko 6etan areatzan emango duzue. Kontatu iguzu, zuentzako zer den korrika bezalako festa batean, kontzertu eskaintzea. Ez oso berezizia gisa esan. Gonbidapena jaso ginunean ez ginun zarantzaik euki, Euskaran alde itxendan egitaldi potolo hontan eta jente zinguratuta gainera, egualdizak guantatzen daben, baina oso berezizia gisa esan. Aterki ireki berri izan dugu guk ere, Bilbon, esan dugu Bilbon gaudela, arratsaldean emango dezuela zuek emankizuna, zuek, ez zarete Bilbokoak, Debagoienakoak, Goierritarrak zarete, ez dakit, zuen eskualdean korrika egin dezuen, lasterketatxo hori egiteko aukerarik izan ote dezuen? Danek ez dakit, ni pertsonalki ume txiki batekin, arrasatetik goizeko 4etan pasata ezinezkoa izen zen, Iruñara fanginen aurreko domekan, egun pasa, umiakin eta disfrutatzeko eguna, eta hoxe, bestiak, euren modura, seguramente ingo zaudien, bakoitzak bere horrixen, baina holaxe. Aurtengo lema, Euskara gara da, Peio Reparazen ahotxean ez da entzun dugu abestia Firinfaran. Ez dakit, urrengo korrikan adibidez Aitor Bediaren ahotxean entzuteko aukerarik izango ote genuken, proposamen hori jasotzerik gustatuko teritzaizuken? Zaila ikusten dut, Euskal Herri mailan musikari on asko da zelako, baina proposamena erantzunkizun asko sartuko ginun, baina politxe izango zan bai, baina zaila ikusten dut. Arratsaldeko 6etan Ainube areatzan, bitartean ze plan Aitor? Egualdizak usten duzkuna, batzuk etorri gara, beste batzuk gero datoz, egun pasa, eta lotxo bajan, trago pare bat hartu eta disfruta eguna. Gozatu eta egurra, arratsaldean. Eskerrik asko. Mi esker. Hementxe bikote, hori da, eguraldiari aurre egin beharko diogu bai ala bai, eta dantzarekin be bai. Agus esaten gabiltze, bihar aurkezpen zoragarria daukazuela, mundua dantzan jarri nahi nuke, korrontzi, banintz neupe egingo nuke, zerekin hori. Amorizari lapurtu diogu bere bertso ezagun horretako partetxo bat. Lapurtu ez utzi egingo dizute, Xabierrekin Arriagan bebai ikusi dut kartela. Bai, maiatzen egon gara bertan. Koplatan. Bai, hori da, eta koplak aitzaki hartuta, nolabait 85 kopla izeneko gure kontzertu hitzaldi bat eskainiko dugu, bai Arriagan eta baita Euskal Herriko beste txoko batzutan, eta
hor, Xabier Amuriza da protagonista. Xabier Amurizari nik behintzat hemendik nire aitortza eta uste dute Euskal Herri osoak egin behar diola. 85 urte ditu, gure kulturaren, gure tradizioaren eta korrikaren lehendabiziko kantu hartan ere egon zan Xabier Amuriza. Lehenengo korrikako kantuaren egilea. Erreferente haundi badala, bere anekdotak entzutea joaten garenean edozein tokitara eta kotxean, bueno, hori izaten da itzela, nola pasatu zuten korrikaren masterra, mugaren beste aldera, alako kontua kontatzea izkizu, eta eske egia da, Amuriza bertan egon zan, hori gauza itzela da, eta azkenean hitzaldi musikatu horiek izaten dira, tartean Arriagan egongo gara, eta berak kontatzen du bere bizitza. Nik lagundu egiten diot, nire trikitixarekin, kantu batzuk abestuten, kopla batzuk abestuten, baina azkenean bera da aitzakia eta bera da protagonista, eta jendea joaten bada hor ezagutuko dugu Xabier Amuriza oso gertutik eta ondo. Ikusteko moduko bat entzuteko badalako beti esaten zabiltzena, Xabierrek esaten duena, biharra biari jarraituko dugu orduan korrontzik dakarrena, bira handi bat ere aurkeztu behar duzue eta adi jarraituko dugu. Agus beti oso ederra, zu ikusti, eskerrik asko urbiltzea Eskerrik asko, placer bat eta gora korrika. Gora korrika. Bitartean esklerotzi anizkoitza dutenen elkartea da une honetan lekukoa daramana, moteldu eginda korrika, inor bazterrean uzteko asmorik gabe, korrika badelako, inklusioaren eta kohesioaren lekuko baita ere, eta irisgarritasunari dagokionen ere, halakoxe lekuko hartzeak ere benetan garrantzitsuak dira, korrikak eta hizkuntzak aurrera egiteko ere inor bazterrean utzi gabe egin behar duelako, eta gure albotik ari dire garotzen gainera ilaski, udaletxe inguruetara eta txaloak ere entzungo dituzue, bertan ditugulako esan da bezala, esklerosi anitzkoitzaren elkarteko ordezkariak lekuko hartuta. Doinu hauekin, garazirekin ere bat egiteko tartea hartuko dugu, garazi aurrera. Kaixo bai, hementxe nago Mailerekin, eta, bueno, Maile hemen da, baina bere lankideak minutu gutxi barru hartuko dute lekukoa, Euskalgintza Kontseilukoak, zer moduz daude? Ondo, ez dut aukera hortian korrika pasan ez elkarrezketara etortzeko, baina hortxe daude denak esperoan. Imaginatzen dut urduri xamar, egongo dira lankideak eta baita ere kontseiluko zuzendaritzakideak eta bazkide guztiak. Zuek ere korrikaren antzera Euskararen aldeko borrokan diharduzue, eta ikusi genuen Bilbon pizkundea egintzen dutela. Ekitaldi horren ostean, zein dira Euskalgintzako Kontseiluak etorkizunera dituen erronkak? Bai, pasaden abenduaren 27an elkartu ginen milaka euskaltzale Miribilan, bertan, larrialdi linguistiko egoeratikan ateratzeko, pizkunde berri baten beharra aldarrikatu genuen, eta esan genuena izan zen, ez dela bere horretan geratuko ez, gure proposamena pizkundarena prozesu bat dela eta mugarri desberdinak izango dituela, eta horietako mugarri bat, datorren ekainaren 13an Iruñan deitu dugun Euskaltzaleon martxa izango da. Bertan asmoa da, pizkunde horrek behar dituen oinarriak aldarrikatzea eta dei egiten diogu Euskal Herri osoari eta bereziki Euskaltzale orori Euskararen normalizazio eta biziberritze prozesuak behar duen azkartzearo honetan norberak bere eremuan euskaltzaletasunetik ekarpena egin dezan. Egia da, korrika bezalako ekimenak, kontzientziatzeko horretarako bide ere badirela, hemen antzematen da festa bete-betean gaudela, korrika orantxe bertan gure atzetik igarotzen ari da, eta tira, korrika gero iritsiko da bere amaierara, baina festak aurrera jarraituko du. Zuk ze asmo duzu gaurko? Ikusi beharko, pixkat geratzeko asmoa dakat, parranda ez, bihar lanera itzuli beharra daukat, baina zertxo pote batzuk hartuko ditugu, eta tarte batez egongo gara hemen giroaz gozatzen eta euskaltzaletasunaz gozatzen. Osongi, Maili, mila esker, bikote zuena da hitza. Hurbiltzen honetan, ze burrun badaukagun udaletxe aurre honetan, eta jendetza, korrikaren amaiera ikusi behar dugu, eta jendetza biltzen ari da. Lorea Ibainezekin gaude, korrika Parisen bera ibilila koordinatzen, eta Irene Larraza Etxepare Euskal Institutuko zuzendaria bebai. Zuek agurtu eta munduan jarri behar dugulako fokua, eta gure hizkuntza mundura eraman, Irene. Alaxe da, badakizu Etxepare Euskal Institutuaren lana horixe dela.
euskara mundura eramatea, euskara, kulturak eramaten du, ez? Euskal kulturak darama hizkuntza, baina hizkuntza ere irakasten da kanpoan, ez? Euskal etxeetan, euskara munduan programan, 70 inguru euskal etxeetan eta unibertsitateetan, 35 unibertsitateetan, eta horiek ere, euskara ikasteaz aparte, bat egiten dute hemen gertatzen diren gauzekin, bat egin nahi dute, garrantzitsua da baita ere, ez? Hemendik kanpora eramatea, korrika eta euskaraldia eta horrelako ekimenak baita ere, haiek ere parte sentitu daitezen, zati oso garrantzitsua baitira eta meritu handikoa eta, lehenengo hitza aitortza hori egiteko nahiko nuke. Eta korrika zer esanik ez, honek daukan emozio guztiarekin eta onkidura guztiarekin. Ze moduz, Parisko korrika? Aurten zoragarri izan da, inoizko jende gehien batu duen korrika, 6. edizioa da, dagoeneko Pariseko kaletatik egiten den korrika, eta oihartzuna gara Parisen, euskarak soinua eta zarata egiten du Pariseko kaletatik, eta aurten 85 pertsonak egon dira korrikan, eta gero ospakizuna egiten, 275 lagun batu ginen bertan, euskararen alde, aldarrikatzera Parisen euskaraz bizi aldugula, euskaraz bizi nahi dugula, eta lan jarraitu behar dugula. Ikusten aldiz irudi horiek? Parisko irudia dira horiek hain zuzen ere, eta zer esaten du, errepide bazarretatik jendeak, ezaguna ote da korrika Parisen, gero eta ezaguna ote da, egin duzu, Esaten diet, hizkuntza gutxitu baten aldeko festa bat dela, euskararen aldeko festa bat, eta ere bai aldarrikatzen dugu, ofizialtasuna, euskara eta euskara gutxituen aldeko ofizialtasunak, Frantzian oraindik traba hori daukagu, traba hori dago, euskara gutxituek ez dukatela ofizialtasunik, eta derrigorrezkoa izan beharko litzateke, olako korrikak egitea, bai gure partez, euskaldunak jarraituko dugu korrikak egiten, baina bretoiei, korsokoi, gaskoinakoi, okzitanoi, eta kanakiei luzapen handia bidaltzen diegu, eta indarra bidaltzen diegu, haiek ere bai berdina egin dezaten Pariseko kaletatik. Euskal Herriko ikaslak dira gainera horretan lekuko eza, oraindik ere azterketak euskaraz egin ahal izateko azen nolako ahal egin egiten duten, euskaraz ikasi bai, baina ondoren frogarik ez. Beti hor dago esan dudana traba, ere bai nahi dute bizi euskaraz, medikura joan eta atentzioa ere bai euskaraz izatea, azterketak euskaraz egin, ikastolan ikasi, unibertsitatean ikasi eta aurrerantz egitea euskaraz. Parisen aritzeak beraz, akaso lagunduko du, ezta? Azterketa horiek euskaraz egin ahal izateko, mugituko ote da zerbait Paris alde horretan? Bai, mugituko da. Lagundu duzu, ezta? Bai, lagundu dugu, eta agian datorren urtean, sorpresa handi bat izango dugu hizkuntza gutxituen alde Parisen. Irene, esaten gabiltze korrika mundu osoan, baina korrikaren eredua ere jaso dute, bertako eta herrialde askotan, eta eurena egin, esportatu dan eredua izan dabe bai? Bai, alaxe da, korrika aizpak badaude munduan, oraintxe aipatzen nahi zinean hizkuntza gutxituak, eta bada eredu. Euskara gauza askotan, eta lor askotan da eredu, ez? Hizkuntza gutxituen artean, esango nuke, asko gure atzetik dabiltzala, edo ereduri jarraitzen, eta korrika bezalako ekimenek ere atentzioa deitzen dute kanpoan, ez? Sarea zein da? Ze harreman daukazue zuek bastelako hizkuntzekin? Sekulako lan handia egiten dabil Etxepare azken urtietan bai Irene, eta ikusten dugu hizkuntza handien inguruan eta nola mugitzen dan, baina gero zuen artien eta Europari dagokion ez esate baterako ze moduzko harremana edo sarea dago? Badira sareak, non Etxeparek parte hartzen du eta beste batzuk, azkenean, eta beste eragile batzuk eta badauden. Badaude sareak hizkuntza gutxituen artekoak, hainbat, Elen erakundea, esaterako, eta Etxepareri batez ere dagokio hizkuntza handien parean kokatzea. Gure lana ez da zentzu horretan erresa, baina bai ederra, beste institutu batzuekin alderatuta txikia gera, baina ez dugu beldurrik ez konplexurik ez lotxik munduan beste institutu handi horiekin eseritzeko, ez? Beraz, gure kasuan, EUNIK, Europako Kultura eta Hizkuntza Institutuen elkartekide gera, eta horre eragiten saiatzen gera, ez? Gure asmoa da, kasu honetan, handiekin ere, mai horretan ere eseritzea eta gurea kontatzea. Eta erakutsi? Eta erakutsi, euskentza... Erakutsi, sortzen dena, erakutsi egiten dena, sortzaileekin lanean bazabiltzate asko.
Jakina, lehen esan dudan bezala euskarak, edozein euskaldunekin bidaiatzen du hizkuntzak, ez? Bere burua euskalduntzat munduan aurkezten duen oro bada enbaxadore bat gurea, baina sortzailea bada eta kultura badarama, arekin badarama areago. Eta hori ere bada gure lana. Leioak sortzea, kanpoan ere euskal kulturak toki bat izan dezan, eta honuntza begire jarri daitezen, ez? Ezagutu dezaten hor garen, zein da gure nortasuna, zein da gure hizkuntza, hemen herri bat badagoela euskeraz ere bizi dena, eta hortan gabiltza baita ere. Korrikako zuzenekoaren aipamena eginaz, abando aldean ikusten dugu korrika zuzenean, eta esango dizuegu itxasadarraren bi aldeetan dela, ze korrika honezkero luze xamar badela, erentzu horrek luzanga du honezkero isatxa, eta bi aldeetan ikus genezakena, eta hizkuntza, kultura, arkitektoak ere ikusten ditugu, honetan lekuko hartuta, hori ere benetan garrantzitsua delako, sektore eta lan esparru guztietan euskarak bere toki izan dezan, Ilaski. Bai, kultura esaten gabiltz, hizkuntza aipatzen gabiltz, Irene, euskaldun egiten gaituena izango da, euskara. Izango ez da ba. Eta gainera, guk kanpotarrei eta kanpoan euskara ikasten dutenak ez dira bakarrik euskal jatorriko pertsonak izaten. Hori da. Horiek alde batetik bai, batez ere euskal etxen bueltan elkartzen diranak euskara ikasteko, baina ikasle erdia edo berez euskal jatorrik gabekoa da. Eta, hizkuntzak, nortasunak eta gure, interes horrek bultzatzen ditu euskara ikastera. Eta denei esaten diogu. Etzinan Euskal Herrian jaioko, baina euskaldun izateko aukera daukazu. Eta euskalduntzen dira eta euskaldun bihurtzen dira jakina. Gu bezain importanteak dira guretzako. Eta gero esaten gabiltzen alorea, eta korrikaren aurrean, danok esaten dugu sentsazio hori, zergaitik emozionatzen garen. Danok zehozaren parte sentitzen garalako. Sentitzen dugulako une honetan danok lotuta gaudela hemen egotearren bakarrik. Zer erra sentsazio hori bebai, kanpuen batzen garanien gaur hartien bebai. Kanpoan eta jakitea hori, aurtengo leloan ikusteot oso garrantzitsua dela, euskara gara, herri bat gara, kultura gara, munduan zabaldu eta zabaltzen jarraitzen dugu euskara, denok gara, sekulako herria gara, arro egoteko modukoa, hemen munduaren beste puntan, dauden euskaletxe guztiak, euskaldun guztiak, euskaraz ikasten ari direnak, denak euskalduna gara, eta bai, herria gara, eta euskara gara bai. Ze plan gaur? Oraingoz, hementxe festa hontan gelditu beharko dugu. Gainera, gogoa ematen duen mendikan moitzeko dena oso ondo ikusten data. Salto egiteko bai. Eta gero patxara pixka bat, egia esan azten mugitua izan da, eta hoxe. Korrikak baldintzatzen gaitu, ezta? Azken batean, korrikak baldintzatzen du Euskal Herria, egunerokoa, eta euskalgintzan, hizkuntzan, kulturan lanean ari garen guztiok ere, nahi edo ez, korrik aritu gabe, uneoroko 44 orduko horretan murgilduta gaude, ezta? Bihar sekulako biharamun emozional aukiko dugu denok, nik uste dut. Izan dadila. Irene Larraza, Lore Ibañez, placer bat, eskerrik asko, ona hurbiltzearren gozatu asko, azken kilometroaz gozatu behar dugu berehala eta hurbiltzen ari garelako, ekine 12etara eta ordua be gainean daukagu. Zuzeneko honetan gainera badakizu azken batean kilometro eta lekukoen kontakizun hau ere ez da erraza izaten, Ilaski eta biok izango dugu. Egitekorik datozen minutuetan, izan ere 3.212 kilometroa markatuta ageri zaigu, eta denetik, esan genezake une honetan, norbanakoek ere hartzeko aukera badaukatela, baina instituzioak, enpresa publiko-pribatuak, euskal jendartaren ordezkaritza zabala da, eta are gehiago azken txanpa honetan, Bilbo handian, datozen lekuko aldaketak ere alakoxak izango ditugulako eta esanguratsuak izango direnak nabarmendu barrekoak, azkenean korrikaren babesletza izango delako. Eta mezua ikusi eta gero zuzenean jarraituko duguna, festa dago, musika egongo da, eta besteak beste egitarauaren parte, egitarauko izarretako bat, Jogurina boro. Benetan bai ez, ezken nina pizkat flip. Kaixo, arratzaldean. Jogurina, non egongo zara gaur? A ber, egongo naiz Bilbin, arratzaldeko 4:00, bingo bat egiten. Azkenean izango da, Aurori Badiolarekin ere bai, Iñaki Marurirekin. Egon da, aste osoan genepio bat eika, eta bueno, ez da la Super Bowl, egungo geha hor, baina azaldu guztu, guk bingoa ikusita, jakimina bagenuelako.
Zer demontre izango ote da bingo hau Jogurina Bingo oro bat, bat izango zuzenduta? dira, bai, bingo jolasa, baina sariak eta bestiak eta denetarik. Hausarako eta, bueno, edozen personarako. Korrika, Bai. zergaitik emozionatzen gara horren beste, Jogurina? Jo, eske, ni goratzen dut ja txikitatik, hori, ni Euskaldun berria naiz, AEK-an ikasi nuen, Laudioko AEK-an, oso euskera traketsa daukat, batzutan, bueno, gainera ez daukat belarririk eta mikroia. Ez da egia, ez da traketsa zure Baina hori, euskara, Jogurina, esan nahi, ez ja da txikitatik ikusi nituen ikastolako umeak euskaraz egiten eta kriston enbidia ematen zian. Eta orduan ja nerabean hasi nintzen Laudioko AEK-an ikasten, eta ikusi dut beti, hori, korrika pasatzen zanean Laudiotik edo hurbil, zen nolako emozioa jendea korrikarekin, euskararekin, eta indartu egin behar dugula, eta hori, borrokatu egin behar dugula. Nik esan nahi dut hori, errebindikazioa edo aldarrakepen bat sortu egin behar dela, eta bai festa, baina mesedez, ez ahaztu, ze ere kolektiboko jendearekin, LGTBIQ-ko kolektiboko jendearekin ere gauzak aldatzen adila eta hasiera batetan izan zen hori pixkat aldarkepena, eta baintxe bertan, egin nahi dute hori kapitalismoko festa bat eta ez da hori. Eta honekin ere berdin mesedez, aldarkatu eta borrokatu. Jogurina, gainera, aurten abestia, benetan sonatu izan da, bideoklipa, zetakek ekoitzitako abestia. Naizen elkarteko aurretan erabeak ere ikusi ditugu, abestuz, integrazioaren, anistasunaren eta korrika koloretsu horren adirazlere izan da. Aipatu duzu, euskarak ez du inor bazterrean utzi behar, ezta? Keba, egon behar geha danok, hor, bai, eta polita da, nola zaten da? Intersekzionalitatea egon behar da, dandanak egon behar geha. Bai aberatzak, bai pobreak, bai altuak, lodiak, dandanak, pertsona guztiak. Eta zepolita batean abesti horretan, naizeneko umeak agertzea, eta beste pertsona batzuk, beste abotsak, eta hoxe. Aipatuko dugu zuzeneko horretan Ilaski, instituzioek lekuko hartu dutela, kasu honetan esate baterako Bizkaiko Batzar Nagusietan txanda ere bada, aipatuko dugu gainera lurralde guztietako goi instituzioek parte hartu dutela eta kasu honetan Bizkaikoen txanda da, esan da bezala, Batzar Nagusiek ere lekuko hartuta, hori ere beharrezkoa da, ez da Jogurina? Bai, dendarek egon behar da, baina aldarraketok egin behar degula, hori argi eta garbi, mesedez ez utzi kapitalismoari festa handi bat utzi eta jarraitu borrokan. Gogoratu, euskarafobia handia da hola. Nik ezako dut, baina hori Komisiones Obreras egindakoa, CCCO eta hainbeste gauza udaletan edo ertzaina edo udaltzaina izateko, hori, mesedez euskeraz egin behar dute, jakin egin behar dute, eta edozen pertsona juten baldin bada medikuaren gana edozein lekutara, mesedez, izatea posibilitatea euskeraz jasotzeko arreta. Esan nahi duzuna da, azken batean guztiok gara zergadunak eta zergadun garen horretatik, badagokigu geure hizkuntzan bizi, lan eta zerbitzua jasotzeko eskubidea ez da, beraz hori ere izan dadila, zerbitzuari egokitua eta maila berean gutxienik, ez da izan gaztelania derrigorra eta euskara hautazkoa, ez da? Bai, zain behar da horrela. Bueno, esan dugu Bizkaiko Batzar Nagusietako kideak hortxe lekuko aldaketa, atzerapen apurtxu batekin datorrelako Bilbo handia da. Da jende asko da bilkorrika. Egon nahi begiratzen irudiak eta jende pila dagoela. Ahi behirazen ala dauden kaleak. Bizon emozioa ematen. Bai. Jogurin esaten zabilte eta gauza interesgarri asko betiko moduan. Euskarara hurbildu zara, euskarara hurbildu zinen. Eta bestelako mundu bat zabaldu zen, eta izan zara aitzindari esate baterako travestiak euskalduntzen be bai, Euskal Herrian. Esan behar dut, ez naiz... Ateak zabaltzen. Bai, ez naiz lehena, eta ez bakarraz, gogoratu egin behar dugula La Muerte de Mikel pelikula, eta hor agertzen zan fama, transpersona, transemakumea, eta berak artista zan, eta berak ere egiten zituen euskarazko abestiak. Gero hemen Bilbokoa, Kepa Gallego, ni baino lehen, ere travesti moduan lan egiten zuen, eta ere euskarazko abestiak playbakaz egiten zituen, eta gero agertu nintzen ni ez nintzen lehena,
Baina bai, hasi nintzala, hori esnekiak gogoko ditu eta bestearekin, eta gero ja horrez geho, atope. Eta ikusgarritasun hori, gero, zelan hartu duten lekukoa? Gazteak ere badatozelako? Bueno, dator superpotente, oso diskurso potente. Eta jolaselako gogoz. Non eta Nafarroako herriberan gainera, ez? Bueno, Iruñako drag estena itxela da, baina ere Gipuzkoa Atletikan ere badago, hemen Bilbon badago ere, egon dia goixean travesti kilometro bat egiten, eta zoragarriak dira. Haiek dia hartu egin behar duten lekukoa, eta barrotarako gaude gu laguntzeko eta mesedez jarraitzeko eta euskaraz egiten. Jogurina, elkarlanean aritzen zarete gainera, zure azken bideoklipetan ikusi dugu, nola euskal travesti belaunaldi berriarekin batera elkarlanean aritzen zaren, eta Nafarroako herriberan honezkero itura hartuta daukate gainera kilometro hartzeko, nahiko ikusgarri izaten da, non eta gainera deigarria da, eremu esan dezagun idor eta zailenean alako kolorea, erakustea eta errepidea atontzea. Ni nikoen joateko, baina justu egon nintzen basaurin lan egiten, korrikarako, egin nuen ere beste bingo bat, Aurori Badiolarekin, baina ni egoteko nengoen, egun horretan, ja oain dela 2 urte ere nengoen joateko, baina azkenean ezinezkoa izan zen. Baina hor jarretzen dute, espero dut egunen batetan lekukoa eramatea, ze niretzat kriston posa litzateke, oain dela 4 urte ere, hartu egin behar nuen lekuko eta gaixorek ibili nintzen eta... Proposatu beharko dugulako mezua edo, jogurinak... Zer nolako, zea? Jogurinak idazti urteren baten. Ai, amaninek eraman nahi del lekuka egunen batetan. Jogurina esaten gabiltz eta gauzak esan dituzu, euskararen alde egin nahi dugu, baina erreibindikazio bat da hau, baina festa ere bada, eta zuek ere basabiltzate esan duguna, ikusgarritasuna emoten, LGTBI mugimenduari, eta festa bidez eta humorearen bidez erreibindikazio hauek egiten. Zergaitik uztartu behar dira biak, zergaitik eta humorea, hain garrantzitsua be bai. Nik argi daukat ere, humorea oso garrantzitsua dela, nik kasua honetan nagoen jantzita bezala, batxutan serio gauza bat hartu egin behar diala, baina ere humorez eta ironiaz ere, eta gauza asko zabaldu egin behar ditugu humorearekin, musikarekin, eta batez be, azken mola honetan nago umentzako gauzak egiten, eta haiek, gauzak beraientzat nik egindako gauzak ez dira gogorrak eta orduan izan behar dira, humorearekin, polita, koloretsuak, eta beharrezkoa da ere humorea. Eta hemen Euskal Herrian humorea handia dago, eta oso, berezia eta zabaldu egin behar dugu ere, bai. Hori da, zabaldu, batez ere hori, zabaldu eta guztiek lekua izan dezatela. Jogurina Boroba, ondo pasa gero bingoan. Ai ama, gora euskara, gora eka eta gora korrika. Eskarrik asko Jogurina etortzierren, plazer bat. Eta Andoni ere prest. Irudi horietan ikusten da Ilaski, aipatu duzu, zabalgune hori, korrika zabaltzen ari da, eta udaletxe inguru hauek ikusten duzu, ikurrinaz josita, ederra da argazki hau, eta Bilbo handiak gaur euskararen Euskal Metropoli izateko konpromisoa badauka, eta hala izaten segi dezala, ezta? Andoniren ganagoa, ze beste gonbidatu batekin daukagu eta? Bilboko udaletxe atari hau gaur, badakizuenez, bihurtuko Euskal Herriko agertoki nagusi, eta eguzkiare ari zaigu ateratzen. Hemen dugu, Bilbotik, oso urrutitik, Iurretatik etorri zaigun familia bat, Lier eta Aixa ditu gurekin, kaixo bikote? Kaixo, egunon, guztioi. Zein da gaurko zuen asmoa? Egun pasa etorri gara, ez da, goizaldien dukin jogu lekuko hartzea menditaldekoa, Iurretan bertan, eta, umiek izartu die, eta egoten da guraldi zipen lagunduko eskule, eta egun pasa musika bat entzun, sozer bazkaldu, da, egun pasa gustora, Euskaran aldeko jai honetara, edo. Horrelakoak ere, ez? Etorkizuneko belaunaldientzat egunak garrantzitsuak dira, ezta? Honepeik ez den junbida, ezta? Azikeran alperra pota moten da, guraldi honegaz umiekaz etorti, baina euriri gero geratuko jaki goguen, eta gero gogo horregaz edo, espero dugu hasi hori ereitea edo, eta eurepe etorkizunean jarraitzea Euskaran alde, eta osatzen eta Euskaraz bizitzen. Korrikaren, orain dela gutxi pasatu eta ari da udaletxe aurre hau korrikak utzitako arrastoarekin jendez pilatzen, hemen bertan jarraituko duzu bukaerako ekitaldi hau. Hartu dugu leku estrategikue, bukaerako mezu hori entzuna lizeteko, eta bukaerako ekitaldi zebentzet hemen jarraituko, eta gero arenalien, edo nun topetan dugun beste lekutxo bat egun pasa ikeko. Bikain bikote, mil esker eta ondo pasatu. Eskerrik asko zuei. Sekulako plana daukagulako familia osoarentzat era guztietako jendea datorrona eta oso ondo pasatzen du. Eta gitarau ederra gainera gorko. Gitarau zoragarria.
Mikel Marquez aspaldiko zelantzauz. Ieu! Ikain, primeran, begira, eguraldiare... Eguzkiak ekarri diguzu, Mikel. Bai, Eguzkizpi batzuk ekarri dizkiguzu. Eguzkiak gurtzen du goia. Zer moduz, ze plan daukagun? Bikain, hau planazo bada. Planazo izugarria. Bai. Zer dauka korrikak? Mikel, horren beste unkitzen gaituena. Bueno, guk betidanik sortzetik ezagutu dugun zerbait da, ez? Umetatik. Gure adolescentzian eta gaztaroan bete-betean harrapatu gintuena, ni kantatzen hasi eta oroitzen dut furgonetan hainbat ediziotan nola kantatzen genuen, garai hartan furgonetara igo, gitarrakin, eta ikusten genuen, herri batera nola sartzen ginen, kriston jende pila eta gero ateratzen ginen, eta jende urrutzen zijoan, eta gero urrengo herrira sartuta. Oroitzapen izugarriak, zenbat herritan ez otudan kantatu ere, korrika dela eta, gure bizitzako parte izugarri bat. Ezagutu ditugu korrika batzuk, ekine basabiltz egunez egun jarraipen egiten, eta azken korriketan bebai, sentsazioa hau gorantz doala jendeari dagokionez? Nik esako nuke baietz, eta zuzenekoetan argi ikusi ahal izan den bezalaxe, egia da, Bilbo handi batean jendea elkartzea, esango dugu erraza izan daitekela, baina kilometro ugari dira, eta uste dut Ipar Euskal Herrian esate baterako Lapurdiko hiriburuan Baionako zeharkaldia benetan jendetsua izan zen, Nafarroako herribera izugarri jendetsua izan zen, eta uste dut urtetik urtera Euskarak baduela halako kontzientzia aktibazio bat, eta erabileran akaso motelxe gabiltzan arren, kontzientzia aldetik ikusten da korrikak gero eta atxikimendu zabalagoa izan duela, eta hori irudi ederrek utzi digute, baina badu be alde hori, premia bat badagoela eta kontzientzia hori aktibatzen ari dela. Ze sentsazio, Mikel, hau gorantz doala? Bai, nik uste baietz. Maila hortan dudarik gabe. Gutxuneak gutxune eta hainbestetan hitz egiten diren gure gabezi eta guzi horiek itzali gabe edo zeatu gabe, itzalik eman gabe, baina nik uste hau goruntz doan fenomeno bada eta, gaur egungo garaiarekin ere badu zerikusia, ez? Evento handien garaian gaudela dirudi, ez? Eta hortan noski parez sartzen da hau ere. Esango dizuet, une honetan Elkar argitaletxeko lekukotza ikus dezakegula, eta aipamen hau egiten dut atzerapen zertxo baitekin badatorrela aipatzeko, ze honezkero esan genezake 23 bat minutuko atzerapenarekin datorrela ilaski, beraz eskerrak eguzkia etorri zaigun, akaso eguzkiaren zain zegoen baita korrika ere, atzerapen txiki bat, baina izue, erdigunean honezkero zeharka, atzerapen pixka batekin, baina alduko zaigu, udaletxe inguru honetara. Irudia zuzeneko hementxe gaude eta Mikel egin duzu korrika eta ze berezia izaten da norbere herritik doanean eta orain 24 jarraipen hau eginda, nola unkitzen garan bebai edozein momentutan korrikarekin bat eginda. Bai, guk etxean ere, telebista jarri eta hor dago, ez? Ia 24 ordu, ez? Ikuste duzu, halako lekutan da ez dakitzen bat, 2000 eta ez dakitzen bat kilometro eta zeata. Hori oso politia da gaur egun, ez? Hori ikusi alizatea eta jarraitu alizatea dudari gabe, ez? Eta, zure... Herrian ze moduz bizi izan duzu? Ondo, ni hori jotik, hori jon bizi naiz, eta hori jotik pasazanean, antxe ikusi genuen unetxo batean, gero joan behar izan nuen Zarautza, baina ikusi nuen justu pasatzen, eta, orain... Mikel, zu euskal musika sortzaile gisa, korrikak badu beste puntu bat, eta zuzenekoetan hori aipatzea aztu zait ilaski, korrikak 24 orduko seinalea bakarrik ez, 24 orduko musika seinalea ere badakar, euskarazko eta euskal musika seinale hori, akaso toki askotan zaila dena topatzen, segun non bilatu egin barra dago, eta badira euskarazko kateak, irratikateak, telebistakateak, baina gero ere egunerokoan ez da inerraza, euskarazko musika, ez dakit, gasolindegian entzutea, edota hori erosterakoan euskarazko musika entzutea, eta korrikak hori ere badakar, ez da? Bai, eta bota duzun horri, ez, nik ere lekuko hartuz esango nuke, badagoela asko egiteko, ez? Beste kultura batzuk beren hizkuntza eta beren burua zaintzen duten bezala, bere musika ere zaintzen dute, eta bere sortzaileak eta bere artistak, ez da? Eta guk ere planteatu beharko genuke serioski, ez halako batean,
euskarazko musikaren kupo batzuk adibidez egon beharko liratekela komunikabideetan, gehien bat publikoetan, ez? Pribatuetan agian zailagoa da, ere posible da, noski? Baina hori ere aldarrikapen, aztu behar ez dugun aldarrikapen bat da, ez? Babes hori, ezta? Askotan aldarrikatzen duzuena. Bazabiltz lanien ala ere? Bai. Kantu berria? Ari naiz, disko berria bai, kalean da dagoeneko, joango naiz, bisitan saio desberdinetan eta aurkezten, eta bai, gezurrari zor, azken nire lana, 9 berso sorta, 9 bersolarienak, nik musikatu ditut, doinu berriak egin ditut, eta hortan ere, egurra. Zederra beti, Mikel, zurekin bat egitea, zu ikustea. Gauza bera. Gozatu asko gaur, gozatzeko aukerak badaudelako. Ederki, zuek ere. Mikel. Aipatuko dugu gainera. Atzerapen hori, Bai, atzerapenen zertxo behatiekin, baina ohikoa izaten da. Korrikak ibilbidea honezkeno moteltzen hasiko duelako, jendetza dator korrikaren atzetik, eta aipatuko dizuegu nabarmendu barreko erakundeak izango direla, datozen minutuetan, metrootan, lekuko hartuko dutenak, Bizkaiko Foru Aldundiko langileak ikusi ditugu esate baterako, baina datozenak besteren hartan aipatuko dugu laster Euskaltzaindiak berak hartuko duela lekukoa, beraz datozen lekuko hartzeak izango dira, esan dezagun, lekuko garrantzitsuenak, metru gutxikoak izango direnak, baina lekuko garrantzitsuak izango direnak. Eta irudietan ikusten duzuen bezalaxe, Bilboko udaletxea atzean, zubia lepo beteta, eta ugari dira, korrikarekin batera bakarrik ez, korrikaren bazterretan lekukoari ongi etorria ematera gerturatu direnak. Gonbidatuz inguratuta jarraitzen dugu, goi mailako gonbidatuz inguratuta jarraitzen dugu. Keparraski ze moduz? Ondo, hementxe, pingarillo jarten ez noen ondo. Landa lan zabiltz azken aldian. Bai, banabil. Eta zenbat lan interesgarri egiten. Bai, posik. Eta ze arroguzu ikusita lanien. Ondo. Ze moduz? Ondo, posik. Egun ona, Iban, korrikarako torri zara? Bai, korrikarako torri. Etxera torri zara korrika egiten. Korrika torri zara. Atzo justu asko txiki pasazan, eta ingen ikun kilometro batzuk eskerien alde, eta gaur nola ez Bilboko festa hundi hontan egon bernun, FOMOak ekarri nau pixkat baitare. Ondo. Bai. Zer dauka korrikak, Iban? Korrikak dauke sentimendu berezi hori batiz bat, euskerie sentitze deunak, euskeraz bizigeanak eta euskeraz hazi eta ez zigean ontzat, olako hainbeste errealidade, hainbeste jende, hainbeste nortasun, ez? Euskerien aldeko olako egitasmo baten alde ikustiek, emozionatu ekezatu, ez? Eta zure herriti pasatzean nien justu leheno komentatu dezuten bezala, kilometro batzuk ikie testiguen atzetik, olatu horren parte izaten, niretzat da emozionantie, oso emozionantie. Aipatuko dizuet zuzeneko hori erreparatzen, Euskaltzaindiaren txanda, Euskal Ekonomisten elkargoa, aipatu dizuet lehen, datozen erakundeen lekuko hartzeak, nabarmentzekoak izango dira, azken batean korrika ez delako, ia da sosa bilketa badela, baina erakusleio baita ere instituzioen batasun baten isla izateko. Hori, hain zuzen ere, uneoretan irudietan ikus dezakezuena. Kepa zer dauka korrikak? Korrikak, ni asko emozionatzen hau korrikak. Ni eruten hau asko, unbe garaira, bazkenien da, beste belaunaldi batzuk transmitiru duzkuen euskararekoko maitasuna eta euskaraz bizitzearen garrantzi hori, eta ninaz leku desberdinetan korrika itxekua gainera, asko gustau izan jat beti eta unkidura berezi bat sortzen duz korrikak. Herri honen parte bat da, ez, azkenian. Esaten, Gabiltz, danok hemen gauzen danok sentitzen dugu momentu honetan, erabatera edo bestera lotuta, gauzela zeo zer konpartitzen dugula, Iban. Azken finen bakoitza daukelako bere realidadie, euskarakin bakoitza dauke bere, harreman ezberdin hori ez, baina azkenien dano daukeu. Geixo gutxixo euskeriekin harreman hori, eta gero musikiek bat eztematik jauen, nahi musiki asko gustatzen zait, zetak asko gustatzen zait, eta urtengo arrannoaren egaldia, lumadi berriaz, asko gustatzen zait. Eta korrikako kantu danak, ni dauket playlist bat, eta playlist horretan dauzke sartute korrikakin urtero ertetzeien kantu danak, eta beti horre goten aizen zuten, korrekakin batitzen. 24 orduko zuzenekoak menpekotasuna sortzen ditu. Bai, sorten, eta erorketak, TikToken zenbat aliz agertu zaizkiten, aurtengo korrekako erorketak, momentu esanguratsu hosek. Sare sozialetan zenbat mugitzen ari dana urten baitare, korrika eta nola urtero egan ikusten, nola, gaztien artien baitare, aurten TikTokekin ikusi duen bezala, nola jendie hori jarraitzen ari da, 24 orduko seinale hau YouTubeen, eo ETV-on eta beste Davide guztietan, eta oso, engantxa huitxo azken finean. Eta hizkuntza fokua jartzea hizkuntzan eta ikusgarritasun ematea hizkuntzari, Kepa, zema lan zoragarri egiten nahi zareten eta gure hizkuntzan, sortzen betidanik, baina badauz
tarte batzuk, halako ikusgarritasun bat lortzen dutena, lan bat, kanpora ateratzen dabe bai, eta danok zeuekin, apur bete, gazbe bai, ez da? Bai, oso politia da. Nik gustauko jaten apur bat azpimarratzia euskeraz sortziak daukon garrantzia. Ze herri honetan, ustot, zoritxarrez, askotan sormena ez dela euskeratik egiten, gero itzultzen dela euskerara, eta ustot, azpimarragarria dela, importantea izango litzakela sormen hori euskeratik sortzia, ez delako berdina, hizkuntza baten edo bestian sortzia, eta ez delako berdina hizkuntza batetik bestera itzultzia edo hizkuntzan bertan sortzia, eta ustot importantea dela euskerazko sormen horrei lekua ikia eta azpimarratzia horrek daukan garrantziaz. Euskal Ekonomisten elkargoaren txanda da une honetan, eta geure bidali bereziak ere zain ditugu, korrikako berri emale berezi, oinatz aurrera. Bai, hemenen ondoan ikusten dezuen bezala, Jakes daukat, Lakarritik etorri da Bilbora, Zuberoatik, egunon Jakes? Bai, egunon. Bueno, kontatu guztu, nolatan etorri zaren Zuberoatik Bilbora? Orain dela 10 egun atarratzen nintzen korrikaren abiaduraren zat, eta ongi iduritzen zait azkena ere egitea, lehena eta azkena. Eta niretzat erresa da, zenta emaztea hemengoa dut, orduan egiten dutut joan etorriak. Hasi eta bukaera. Hori da. Aipatu dikuzu, atarratzen korrika saiotxoa egintzen nuela, zer moduz joan zen? Oso. Jende desente bilizan, tarterik hartu altzen nuen. Sekunan ez genuen ikusi hainbeste jenderik atarratzen, eta oso ongi, eguraldi oso ona, giroa oso ona, bikaina oso ongi. Bai. Lakarrin zure herrian atarratzen inguru horretan euskararen egoera, zein da, nolakoa da? Erran daiteke iparralde guztian bezala azken 30 urtetan beherakada bat ezagutu duela euskarak, eta baina ni nahiko baikorra naiz eta ikusten dut gazteek asko badakitela, falta da pixka bat pratika edo erabilera, baina ikastolarekin eta eskola publikoaren elebidun sailarekin berriz lortuko dugu euskara biziaraztea Siberuan eta Basaburuan. Oso ondo Jakes, gozatu gaurko eguna, zea gaurkoan ere korrika egiteko tartetxoa ateratzen dezun, eta gora korrika. Mire eske, gora korrika, bai, ale, agur. Esan digu, Jakesek atarratzen egon zela, emaztea Bilbokue, Zuberotik Bizkaira, korrikan moduen 7 lurraldeak zeharkatzen ditu, egoera oso ezberdina, hizkuntzak bai lurralde ezberdinetan, 3 administrazioetan zatituta dagoen herria ere badaukagu, hau guztia azkenien lupaz begiratzen hasten bagaran hain herri txikian borrek ekartzen digizkigulako horren beste kontu bai. Kepa, eta esaten gabiltzena sortze lan hori, zerekin zabiltzen galdetu behartzut, Aberrantzerkiak idazten, sortzen edo zabiltzen. Idazten... Pelikuletan bakarrik ikusten zaitxugulako azken aldean, baina... Pelikulako indela 2 urte izan ziren, aurten estrenatu die, oin ez dauket pelikulaik. Baina sortze lan ze garrantzitsua dan, esaten gabiltzena, vertebrazio lan hori egiteko. Bai, eta erreferentiak eukitzeko. Euskeratik sortutako erreferentiak, ze uste dut oso importantiak diezela erreferentiak eukitzea hizkuntza baten, hizkuntza hori hasi behin bebai, ez? Eta jendia ezi behin hizkuntza horretan dauzen erreferentiekin, orduen ustot importantia dela, bai. Zertan zabiltz? Oin hasiko gara Xakeren ikuskizun berriakin, Zidari izeneko ikuskizun batekin, Bixar bertan hasiko garen saioekin, irailean estrenatuko dugu, eta gero ekainen hasiko ditut, berriro elkarrekin izeneko antzeslan bateko ensaioak baita, txantxakakin, osea, urte oparua, aurtengoa be, posik. Ze ondo lan da lan, Iban beste horren beste. Beste horren beste oso gustua disfrutatzen, eta azken aldi honetan baita ere oso garritan honi korrikakin. Osa, bai korrikakin, baina maratoi erdixek, maratoiek, eta atzo adibidez, zestutik, askotxiko azkarateko tuneleaino maratoi erdi bat inun, korrikakin batea. Bai, 22 kilometro initun, korrikan alde, euskaren alde, eta gero, maratoi erdixek Donostin, eta Euskal Herrire asko gustatzen etortzi batiz bat, korrika ikia, eta gero baita ere, sare sozialetan atope, baina oso pozina hoi ikusten nola azken aldi honetan, zenbat aidan bultzatzen eta zenbat jende ateatzen zaiten, bai TikToken, Instagramen euskeraz, ze bai izen dela borroka bat baita ere, urtiekin horri biligala euskerazko eduki sortzaileek, aber nun dauden, nundik ateatzeien, hor dago borroka hori, eta oso pozina hoi ikusten nola azken aldi honetan, hainbeste referente berri dauden, euskal sortzaileetatik, eta TikToken agertzea eskitenien bideoek euskeraz, beretan asko pozten hau eta asko kontsumintzen dut. Hasiko oso pozten hau, gora euskal sortzaileak, eta gora bai euskera eta gora gu.
Pibagu. Eta zuzeneko seinale horri pixka bat erreparatuz, 12:04 inguruan zen heltzekoa, korrikaren lekukoa bere helmugara, Donostiako Bilboko barkatu, Gipuzkoako eskema etorri zait, barkaidazue, Bilboko udal inguru honetara, eta ordu 4 pasatxoko atzerapena honezkero badu, beraz, geure kalkuluen arabera, esango dizugu 12:30 pasatxo helduko dela, holtza alboan dugu, eta bertatik bertara entzungo dugun mezua izango da, ikusten duzu jendez lepo dagoeneko, eta azken lekuko hartzeak kontatuko dizkizuegu noski. Ordua hurbildu ala, ja, betetzen hasi da. Ze plan zuek gaurko, esaten gabiltzelako aldarrikapen egingo dugu, gure eguneroko lanarekin kepa egiten dugu, hizkuntzaren alde, egiten dugu gure izaeraren alde, baina bada garrantzitsua be bai festan egotea, festan ospatzea, eta bada garrantzitsua elkarri ikustea. Elkarri ikustea eta komunidade sensazio hori eukitzea eta horrelako festek eta elkarrekin ospatzea bada garrantzitsua. Eta ikusgarritasun bat emute utzielako bai gauza honek, orduen nire asmoa gaur hoixe ospatzea. Galdera zehatzago egingo dizkizuegu, zein da zuen plana? Jakin nahi dugu, zein da plana zehazki? Akaso guk ere antzerako zerbait egiteko, Ilaski? Batzen atzotik, Atzo asko, claro, atzo asko jiti pasazan, asko jin juerga ederra bota genuen euskarian alde beti, ordu gutxi inditxogulo, baina hemen gaude. Bat gutxiago gainera. Bat gutxiago, porque ordu gutxetan 3 ziren de repente. Eta esatez zer nahi ama, baina hemen gaude. Eta gaur, karri dut tortilla batata bokadilue, eta Bilbon egun pasa. Eguzki ederratea du, preokupatu egun den, aber, eurixen goaltzuneo. Itxura hona dauko. Guzti gara. Baina joan zaigu, ostarteak nagusi dira une honetan. Ikusten hau, Erikarekin etorri zara. Bai, ontsa elkartu naz, Erikakin eta bitxu miren bebai, eta Xanti, eta... Bitu horreuren... Bai. Miren, ongi egaz bebai horre aktoreak. Bazarete lagunak, gustatzen zait hori. Bai, eta zema laguntzen zareten elkar. Bai, nik gaur egun dauzkaten lagun zirkulo handixenak lanbidetik injako lagunak die. Oso politia da hori, bai. Behar duelako? Bai, behar duelako. Banakako lanak dira, banakakoak gara, baina danok talde handi bat osatzen dugu be bai. Baina gure lan asko egiten da taldien, eta oso importantia da, talde horrek ondo funtzionetia, eta gainera lortzen bozu harreman berezi hori edo konexio berezi hori, asko sobeto. Orduen, holako egunetan be, elkarrekin. Bai mentxe, Kepa eta Iban, ikusten dutela hemen ja basabiltzatela lagunez oso ondo inguratuta be bai, bat, eskerrak emon etortziarren programara, gurekin bat egitearren, sorte hon, proiektuetan, oso ondo eskerrik asko, iten duzuten lan guztiagatik. Gaur oso ondo pasa. Berdin. Ospatu. Guk ere ondo pasatzeko tartera hartuko dugu, Ilaski. Seguru baiet. Zuen pista kaso gertu jarraituko dugu, ez joan oso urrun, mesedez. Lazer bat, zuek ikustie, hau pasuek. Ondo izan, eskerrik asko. Eta gu itxaroten eta jendea hurbiltzen udaletxe alde honetara, zubiko irudiak ikusten ari gara, 12:21 minutu, atzerapen horrekin datorkigulako korrika, berehala ikusiko dugu, nola amaitzen den korrikako azken kilometroak hementxe biziko ditugu, mezua nork idatzi duen ere jakin behar dugu, aurretik bestelako gonbidatu batzuk Garazik. Beste gonbidatu bat, Garazi? Bai, hementxe nago Aina Marinekin, zer modu, zer? Etorri zaretela asteburu pasa esan didazu, ezta? Bai, atzotik, bai. Eta nondik etorri zarete? Xaratik. Handik ere pasada korrika, zuk han korri egin zenuen? Bai, astearte aratsaldean. Eta giro ona zegoen edo nola zegoen herria? Zerbait egiten duzue korrika datorrela eta prestaketak eta egiteko? Aurten ez da ekitaldi berezirik egin. Guai dela 2 urte egin zen bertso saio txiki bat eta aurten ez. Eta zenbagarren korrika da zurea aurtengoa? Hainitz, nire adinean, 2 urtetik egin dut, ez ditu kontatzen ere. Eta gaurko zein da zuen asmoa? Hemen zaudete korrikaren mezua entzuteko zain edo eta hau eta gero zer egingo duzue? Aperitifa, pintxo batzu bian, lasai pasatu aratsaldea eta bortzak aldean etxe alderat. Ongi, eta zure ustez, orain badakizu bolo-bolo da bilela nork idatzi ote duen mezua eta zure ustez nork idatzi du? Ideiarik ez. Ez. Apustu egin barko bazenu baten alde? Maialen? Maialen? Agian. Izan daiteke, ikusiko dugu. Emazte bat, agian. Hori da. Oso ondo mila esker, Aina Mari, egun hona pasa. Gauza bera, mila esker. Hortxe, zuena da hitza.
Bilboko zubia honezkero, jendez lepo daukagu ilaski, eta lehen aipatu dugu, ezta? Atzerapen zerbaitxorekin badatorrela korrika, motelduko du gainera laster pausoa, eta oker espalden gabiltza, 3-4-2-4 zenbakian. Alaxe, zuzen esan dugu, 3.225 bete berri, eta lekukoi dagokienean, une honetan, emazten aipamena egin berri dute, ea mezua emazten eskutik ote zetorren, lekuko oraintxe bertan, korrikak Euskal Herriko mugimendu feministaren eskua darama, eta horren euskarri esan da bezala, emazteak, emakumeak protagonista, azken txampa honetan, eta gonbidatu bereziak ere berelakoan, momentu batetik bestera, alakako batean, harrapaladan, momentuan harrapatu eta badator, ezta? Minutu baterako lapurtuko dugu. Minutu bakarra. Irratirako egondolako. Aurretik pasean ikusi dugu eta ez zara eskapatu. Lorea, ez zara eskapatu. Bilbon azken korrikan iritsi zenien mezuaren egilea zeu izan zinen, ze momentu unkigarri izaten da hau, Bai, oso unkigarra. Zuk ere badakizu, iazki zer izaten da hori. Zerra. Eta pentsatzea orain norbait egongo dala, alegia, mezua idatzi du nori. Ze urduritasun, ze aukiko duen, hori gogoratzen denik. Momentu aurreko, bereziki aurreko, ordura orden, 10 minutu horiek, ordura arte, baina ja, ikustezunen jendetza eta mezua irakurri, lasai, ondo, en fin... Lorea, justu, oraintxe gainera, Euskal Herriko mugimendu feministaren lekuko hartzea da une honetan, eta akaso korrikako mezuak ere, aukera hori ere, eskaini du eta lekuko hori ere mandu, emazten emakumen ahotsare izan dela, lekukoaren mezua, eta azken edizioetako egileok ere horren lekuko bazarete. Bai, azken edizioetan emakume desente pasagara, eta hola, segida xamarrean, ez tartean, bakizu, parentesiak osatuz bezala, baizik segida xamarrean, eta, nik uste dut aeka eta korrikak beti daukala begi ona, jakiteko zer da bilen, zer ez da bilen, hori eman hitza ematen dion horrek zer ordezkatzen duen, eta, horretan nik uste dut oso adi egoten direla, eta ziur nau, aurtengo mezularia ere izango dela aproposa eta momentuak eskatzen duna edo momentuari erantzungo dion mezu batekin etorriko den norbait. Horea da, niretzako ere, bi mezulariren alboan egotea, gaur holtza honetan, korrika heltzear den honetan, eta gure eskuren txanda da, aipatzen zenutenaren arira, korrikak baduela, halako begi fina, eta gure eskuk korrika honetan ere izan du, parte hartzea, erabakitze eskubidea ez emakumeena bakarrik, gizarte osoren erabakitze eta alduntze hori ere islatu nahi izan duelako, ezta? Bai, nik uste dut alduntzearen ideia eta pixka bat kolektibotasuna, alduntzean izan liteke norberarena, bizitzaren alor askotan, baina hizkuntzarenean da beste gehienetan bezala, erabat kolektiboa izan behar duen zerbait da, eta uste dut korrika bere horretan hori dela, alduntze ariketa bat. Euskararen aldeko, euskalduna gara, euskaltzalea gara, euskararen alde gaude, eta hori, goazen taldean, elkar indartzea eta elkar egitea, uste dut hori garrantzitsua dela. Konpartitzen dugun sentimentu hori, eta danok, herrikide egiten gaituen sentimentu hau, honelako egunetan, oiloipurdian nabaritzen zaiguna. Lorea, eskerrik asko hortxe harrapatu zaitugulako, eta igo zara gurekin tartetxu bete egoten, oroitzapena gogoratuko ditugu orain. Mezua entzuten dunien, plazer bat beti zu ikustie. Eskerrik asko, Lorea. Eskerrik asko, Lorea, ondo izan. Eta oinatzen gara goaz? Ez diozu, Loreari galdetu da ze plan duen? Bai, Ilaski. Bai. Euskalduntze ariketaz jardun duzu eta nire alboan dudan gonbidatua, halako ariketa egin duenetako bada, Alejo da bera, argentinarra, baina ketxon biziena, Alejo. Egunon? Kaixo, egunon. Zer moduz, korrikako festa honetara batuta zuere? Oso ondo, oso gustora. Eta ni duela urte asko etorri nintzen Euskal Herrira eta oso pozik, asko gustatu zitzaidan euskara ikasteko prozesua. Eta justu batzo gainera korrika egin genuen Tolosaldean, ze beste argentinar batzuekin, hartu genuen kilometro bat eta korrika egin genuen euskal diasporen nintzenean eta oso polita izan zen. Eta oso gustora, eta gaur ja kalez jantzita eta jaia egitera. Zure lehenengo esperientzia izan da korrikan edo aurrez ere parte hartu da zara? Bai, lekuko eramaila izatea tokatutu izaidan, eta hori lehenengo aldiz, eta oso unkigarria, oso polita, eta ja aurreko korriketan egon nintzen, kalean, jendearekin, baina gaur parkar taldean, eta oso.
Argentinarra izan da, alako egitasmo bat, irudikatzea bakarrik zaila izan daiteke hizkuntza baten alde egiteko. Zer iruditzen zaizu zuri alako egitasmo bat euskararen alde egiteko? Ni sinestezina iruditzen zait, pentsatzea, hainbeste egunak pasata, momentu zoro badago pertsona bat korrika egiten lekuko batekin euskararen alde, esaten, bueno, gu ere gure izateko nortasuna aldarrikatu nahi dugula, eta oso polita iruditzen zait, eta gukigarria be bai. Horregatik partu hartu nahi genuen be bai. Bueno, korrika pixkat atzerapenarekin datorkigu gaur Bilboko udaletxe horrenetara. Bueno, zein dira, pentsatzen dut lekuko hona iristen denean, mezua, egilea ikusiko dituzuela, eta gero, egunerako zein da zuen asmoa? Ez dakit nori izango den, egia esan, ez dut ideiarik, baina segurazki egongo lotuta modernitatearekin, eta nola aldarrikatu dugun euskara gaurko munduan, mundu globalizatu honetan, gure zatia aldarrikatzeko, eta gero entzun ondoren, hortik ibiliko gara, arenalen, eta zerbait jan, gozatu, dantzatu, eta egun polita pasa, hori da asmoa. Bikain Balejo, eskerrik asko, eta zorionak egindako ahalein horregatik, ondo segi. Zuei, eskerrik asko, agur. Eta zuzeneko irudi horiek jarraitzen segitzen dugu, begoatxa ikusten dugu lekuko hartu berri, sare herritarraren izenean, eta aurretik 11 kolore ikusi berri dugu, eta 11 koloreren aurretik gure eskuko nazioa di, akaso Euskal Herri berri horren erakusleio ere bada, hain zuzen ere erabakitze eskubidearen, lanean ari den, Sahara komunitateko emakume euskaldun belaunaldi berri horretako emakume euskaldunak 11 koloreri lekukoa pasata, eta esan da bezala, Bilboko erdigune hori zeharkatzen une honetan korrika, eta ilaski aipatuko dizuegu, lehen ere esan dizuegu, atzerapen pixka batekin bat horrela, berez 12:04 inguru horretan, espero genuen geure alboan mezu gilen unea, baina zertxo baita atzeratuta, esango dizuegu, 20 minutu inguruko tartea beharko duela, beraz, 4 gutxi inguru horretan izango dela, esan da bezala, izugarrezko jendetza batu duen korrika eguraldiaren lagunduguna azkenik. 3.428 kilometroan gaude, eta esan dakoa, azken kilometroak ikusiko ditugu, 6 gune gaur kontzertuak egongo dira, puzgarriak egongo dira, umeentzat, gazteentzat, nagusiagoentzat guneak, eta denetarik izango da, besteak beste ikusgarritasun hori ematen ari gara gure hizkuntzari, eta hemen aldarrikapenez gain oso ondo pasatzeko tartea ere izango dugu, janariak, edariak, karpak. Galdetu Loreari, ze plan zuen, denei galdetu diogu, Lorearen planare izango da ez da egun pasa egitea. Seguru oso ondo inguratuta, dau beti Lorea, eta seguru baietz. Hortxe, zuzeneko irudiak ikusten ari gara, eguzki herra daukagu orain, euria ere goizean egin du 12:00 pasatxo direnean, eta ikusten genuen hasieran nola atarratzetik abiatuta Bilbarainoko bidea egin duen korrikak, zenbat momentu ederra izaten da guretzat bai komunikatzaile moduan zubilan hori egitea, ez da gertatzen ari dena etxera erakartzea, egin duzu eguneroko jarraipen hori. Zer konkitu zaitu, zer aipatu 24. korrika honetatik? Deigarria egiten dena da gainera, zuzeneko erretransmisio hauek ez dira oso ohikoak, hain luzeak behintzat, ezta? Hiriburuetako erretransmisio edo jarraipen zuzeneko horietan esate baterako, deigarria da nola auzoz auzo, hainbat eta hainbat norbanako, enpresa, ostalari, elkarte, instituzio, ikastetxe, zaintzako langile, garbitzaileak, suhiltzaileak ikusi ditut, aipatuko nizuke Lodosako suhiltzaileen etorrera ere ikaragarri izan zela, bertan egoteko aukera izan nuela, edota Castejon bezalako herri industrial bat, herri beraren ego alde horretan, ezta? Ikaragarria da, nola zuzeneko horietan ikusten duzun, milaka herritarren konpromisoaren erakusleiho izatearekin batera, ariketa bat dela, ezta? Eta ariketa horrek arrastu hau zen du, zorionez, eta euskararen hizkuntzaren erabileraren egoera kolokan egon arren, ikusten da txikimendurik ez dela falta, beraz, uste dut gizarteak oroar eta instituzioek entzungor egin baino, parte hartze horretatik ere urratsak ematen segitu beharko luketela. Eta gero metafora handi hori, ezta? Eta segurazki korrikak horregaitik batzen gaitu bai, metafora handi hori eskuz esku dabilen lekuko hori,
guztiok osatzen dugulako herria, ez da? Eta korrikaren metafora handi hori lurraldetasunari dagokionez, 7 lurraldeak zeharkatzen ditu, gure hizkuntzari jarraituta, gure herri osoan korrika eta dagoen lasterketa da, lasterketa erraldoia, eta hori bada, lortu nahiko genuken metafora handi hori, ez da? Eta batzeko duen izugarrizko gaitasuna. Aniztasun oso handia ikusi ahal izan dugu, lehen aipatu duzu ez da, administrazio aniztasuna duen herria da geurea, eta administrazio guztien parte hartzea izan duen korrika izan da, horiren nabarmentzekoa da, eta euskaltzale edota euskal hiztunen eskubideen bermearekin bat egiten duten ordezkari politikoen parte hartzea izan duena, parlamentuen ordezkaritza zabalena izan duena, hain zuzen ere, eta honek zer esan nahi du? Ariketa edo praktika dela, une honetan akaso eragin beharrekoa, pendiente dagoena, adostasuna zabala delako, inor gutxi geratuko delako errepide bazterrean, korrika honetan parte hartu ala ez ziur guztien batasuna lortuko duela. Zu hori hartzen ari dira eta alderdi ezberdinetako kideak une honetan korrikaren testigua eramaten. Hori da, eta esan genezake azken batean, une honetan ikusi genezake esate baterako Euskal Herria Bilduk eta Eusko Alderdi Jeltzaleak geroa bairekin batera eta ziur EH bait nolabait ordezkatuta baita ere azken batean Euskal Legebiltzarretako gehiengo osatzen duten alderdiak direla, eta hori ere esanguratsua bada, pentsatzen dut korrikako antolaketak ere, lekukotza honi tarte egin nahi izan diola, Euskal alderdien gehiengo horrek Euskarari pulsua eta uspoa ematea benetan garrantzitsua delako, instituzioetatik hasita, instituzioetako lotura duten gainerako ariketak gune guztietan garrantzitsua izango delako, hizkuntzari auzi politiko bezala, behar bezala erantzuteko. Oinatzen garagoa, ze une honetan azken kilometroiek ikusten ari gara Bilbotik korrika, azken uneraino jarraituko dugu oinatzen norekin zaude? Iaski, hemen Iruñako familia batekin nago ikusi duzu, argentinarrak izan ditugu, iparraldeko euskaldunak baita ere, eta hemen Iruñarrak, egunon familia. Egunon. Bueno, Iruñatik etorri zarete zuek, kontatu guztu, ze plan daukazuen gaurko, korrikarik egin ote dezuen, zain zaudeten korrika animatzeko? Egin dugu korrika pixka bat, egin genuen Iruñan, gaur etorri gara ona, eta egin dugu pixka bat, eta gero egun pasa hemendik, bai. Igandean ez da, pasaden igandean pasatzen korrika Iruñatik, jendetza ikusi genuen, zer moduzko eguna izan zen, nolako korrika saio egin zenuten? Egin genuen Atarrabian korrika, eta Atarrabia oso, eta pasatzen bi aldiz, eta bitan egin genuen. Zuek Iruñarrak zarete, euskaraz hitz egiten dezu ez zuen inguruan, kontatu diguzue? Saiatzen gara, beraiek nik baino gehiago, baina saiatu egiten gara, bai. Eta zuek zer plan daukazu gaurko, kontatu? Zer egingo dezue? Ez daki. Bueltatxo bat eman, eguna pasa, Eguna pasa. Eta zuk? Baita ere. Oso ondo familia, gozatu egunaz, gozatu korrikaz, eta ondo ibili. Eskerrik asko, gero arte. Familia guztierentzako plana gaur, Bilbo Mukuru Beteta Udaletxe plaza Urrekalde hau, Maite Goñi, ze moduz? Kaixo, egunon oso ondo, olakoetan beti ondo. Lanean gaude, baina gozatzen gaude, bai? Gozatzen, beti ez dago esaterik hori, baina oraingoa oso berezia da eta denak oso pozik. Eta gainera ikusten ari naiz irrati guztiak, Euskadi Irratia, Radio Euskadi, eta hementxe familia osoa, eta oso pozik. Badaukazu, EITB taldearen irratien ardura, besteak beste, eta ze garrantzitsua da Maite honelako egunetan, hemen egotea, elkarlanean gabiltza geue bai, Euskal Hedabideak, Euskal Herriko hedabideak bat eginda, honek ere batuko gaitu. Honek ere batzen gaitu, eta zer garen, eta indar erakustaldi hau erakustea beste ederra izaten dan. Eta horrelaxe izan barra dauka, ezin da beste modu bat egon, herri txikia gara, herri handia bestalde, eta elkarrekin jo behar dugu, eta elkarrekin beti. Eta horrelakoek erakusten diguten, denok batera egiten dugunean, aurrera egin dezakegula, bestela nekez. Hori oso interesgarria da.
eta bereziki unkigarria da niretzat, ikustea badakit irratiak ere egon direla, bestela gaur goizean egon naiz hitz egiten, beste irratiekin ere, hemen egon dira buru belarri, eta gu ere saiatzen ari gara, eta esaten duzuena, elkarrekin beti. Alaxe, ikusten duzu ez zuzeneko irudietan hain zuzen ere, alaxe dela, ez da, aniztasun horren erakusleio dela baita korrika ere, eta edabideen arteko elkarlan honi esker, izan dadila euskarazko zapina, euskarazko aniztasuna, euskarazko nahieran hori egunerokoaren parte izatea, eta hau guztia ere korrikak biltzen du, noski baietz, eta uste dut horretan ere ekarpena garrantzitsua dela, ezta? Edabide guztiok horretan bat egitea, ezta? Zalantza barik. Zer dauka korrikak, Maite? Horren beste hunkitzen gaituena? Osagai asko ditu, ezta? Nik uste euskara erdigunean jarrita, beste ezerk ez du ilundu behar, eta korrika euskara da, eta gu euskara gara. Eta hori behin eta berriz eta ozen esan beharra daukagu. Nik uste gaina azken minutu hauek bereziki hunkigarriak dira, eta gainera nire bizitzan zehar harreman oso estua izan dut baita ere korrikarekin, lekuko eraman dut hainbatetan, eta niretzat oso berezia da. Niretzat eta ikusi dan bezala, eta ikusten dugun bezala egunero, egun hauetan ikusi dugun bezala, niretzat bezala beste guztientzat ere, ez? Eta ia, pixkanaka oraindik ere areago joateko indarra daukagun, eta jende gehiago biltzeko euskararen inguruan. Azkena zuzenean jarraituko dugu, gu hemen telebistaren bidez ari gara, irratiek ere eta esan duguna, elkarlanean Euskal Hedabide guztiok bagabiltz, jarraipen egiten, guretzat badira egun ederrak hauek, Maite, lan handia, eskatzen digutenak, baina prestatzen eta egiteko, baina gero ze ederra izaten den. Eta prestatzen, eta esan nahi dut, ze emozioz gainezka baita prestatzen dugunean, ez da gutxiagorako. Eta gero ikusten duzu, zer dan hau eta inguruan daukaguna, eta denak merezi du. Maite Goñi, eskerrik asko kiku bat egitea erren guri be. Eskerrik asko zuei eta ondo amaitu. Eta gara euskara. Gora euskara. Zubia zeharkatzear da, korrika gertu dugu, eta garazi ere zai dugu, aurrera garazi. Kaixo, hementxenago bi aizpekin, argia eta norarekin. Zer modu zaudete? Ongi. Nondi zatozte? Esperetatik, iparraldean. Hori da, eta asteburu pasat etorri zarete. Atzotziko gira. Eta zenbat etorri zarete, hemen zuen lagunak eta ikusten ditut? Beste... Amak bat. Amak bat nakadien gira, gure aitamen gurasoen... Lagunekin. Lagunekin. Eta korrika egin duzu espeletea inguruan? Espetan, Kanbon, Baionan. Atarratzen ere izan zineten, ezta? Joan gira biatzerat... Kolektibarekin eta lizoarekin, gure ikastetxeekin. Ongi da, eta hasiera eta gaur hemen Bilbon amaiera. Zuen ustez, zeinek idatzi du mezua? Ez dugu ideiarik, ez dakit. Berba iparaldeko bat, ez dakit baten hor. Ongi da, minutu gutxi barru jakingo dugu nork idatzi duen, beraz, bien bitartean gozatu, eta horixe, hementxe bukatuko dugu zuekin da hitza. Idurre Eskisabelen eskuetan da, lekukoa, eta ikusten duzu daunezkero, korrikak pausua moteldu du, eta dagoeneko oinez ari da gerturatzen azken metroak izango diren hauek, eta mezua laster batean entzun ahal izango du, entzun edozein kasutan, dagoeneko korrikaren deiadar hori, Bilboko kale nagusi, hiribide nagusi hori honezkero betea delako, eta zubia zeharkatzeko prest. Hortxe Euskalgintzaren kontseiluak hartzen du, lekukoa eta mezu barruan dagoen idatzi eta eurek hartu aurretik honela izaten da, aekari ere eurek lekukoa emango diotelako. Vanessa Fernandez ibili gara elkarlanien zen moduz? Kaixo, sondo, lan handia egiten, kultura eta gure izaera oinarrian jarrita, eta esker mezu bat zuraldetik. Eskermezua nola ez, lehenengo eta behin komunikabide guztiei ez da, elkarlana lehenengo momentutik, bebai nola ez eskerrak, aeka korrikako antolatzaile guztiei, eta nola ez, eskerrik asko gizarteari eta hemen gauden guztioi ez da. Dela 10 egun egon ginen iparralden gogoratzen, eta bitu gaur hemen unkituta, laster jakingo dugu mezuak zer esaten dauen, eta
eskerrak eta eskerrik asko. Ezin dut gehiago esan eta gainera oso unkiututa. Sortzaile guztiek egiten duten lana, sortzaile askorekin egon gara eta artistekin egon gara eta jendea badabil, gure hizkuntzaren alde, gure izararen, gure kulturaren alde, edabidoi dagokionez ere, garrantzitsua da fokua jartzea gure izaeran. Ezberdindu nahi badugu bintzat. Bai, ezberdindu eta gero gure nortasuna dalako, ez da? Euskara sortu, euskara ekoiztu, euskara zabaldu, dala ikusentzunezkoa, dala sinema, dala artea, dala euskal kultura. Horretarako gaude. Vanessa Fernandez, iristen ari zaigu korrika eta hementxe jarraituko dugu eskerrik asko. Zuei eta benetan eskerrik asko egindako elkarlanagaitik, benetan eskerrik asko. Eskerrik asko, Vanessa. Plazer bat, hortxe ikusten dugu, udaletxeko zubian hartu dute, AEKako kideek testigua. Anel Ordi ikusten dugu gainera, eta ikusten dugu AEKako Bilboko euskaltegietako aurpegi ezagunak noski baietz ikusten da aitortza bat ere egiteko baliatu nahi duela Anel Ordik unkituta ikusten dugu, eta esango dizuegu 11 egun hauetan zehar izugarrizko lana egin dutela, eta zuzenekoetan ikusi dut Anel Ordi hainbat tokitan, Iruñan ere ikusi nuen, korrikan nola joaten zen aurretik ibilgailu berezian, ez dute inongo momentutan korrika zaintzeari utzi eta gaur unkituta azken metro hauek egiten ilaski. Bortxe, zanpantzarrak adi jarraitu beharko dugu AEKako kideen eskutik jasoko duelako mezuaren egileak lekuko hori. Eta hortxe AEKako kideen emozio hori atzerapenarekin ordu batak laurden gutxi eta azken kilometroan sartuta berehala ikusiko dugu. AEKako antolaketa guztiak hartu du lekukoa. Lekuko horren barruan zemezu dagoen. AEKako Nafarroako ordezkariak ere ikusten ditugu, Euskal Herri osoa ordezkatuta, eta euren artean lekuko aldaketak egiten dabiltza ikusten duzu elkarri helduta. Gora Bizkaia Euskalduna! Gora Bizkaia Euskalduna! Tipi-tapa, tipi-tapa! Korrika, Antolakotik Bilboa, Euskalduna zehatako! Eta hortxe, bazken lekuko aldaketa da. Eta hortxe, taldean. Itxura du. Gazte talde bat ikusten dugu. Mezu gaztea datorrela dirudi, Laski.
korrikaren azken kilometro, azken metroak zuzenean. Bilboko udaletxera iristean jakingo dugu lekukoak zer gordetzen duen, ze mezu dagoen. Eta irudian ikusten duguna, 7 gazte eta mezu bakarra. Eta argazkia honela osatuta, 7 euskal gazte ikusita, 7 lurralde ere bagara, euskara gara. Eta 7 mezugile, ez da hilaskin. Ba, lehenengo aldiz, 7 egile izango ditu, mezu horrek iritsi dira, gazte hauek ikusten dugu besteak beste, bertsolari eta idazlea da, Oiana Arana, Leire Casamaiu kazetaria ere ikusten dugu, Helene Mingui zinemagilea, Oier Inurrieta, Aitzol Gil de San Vicente, Salbat Altzugarai, Berriako kazetaria bebai bertsolaria, Beñat Kusue, eta hortxe 7 artean osatu dute, aurtengo korrikaren mezua. Eta esango dugu gainera, Gasteiz, Eskoriatza, Barakaldo, Tutera, Lapurdi, Xeuta, Hendaia eta Urepeletik datorrela mezua. Alaxe ikusten duzue, 7 mezulari, 7 herrialdetatik eta euskal belaunaldia. Egunon Bizkaia, Araba, Gipuzkoa, Lapurdi, Nafarroa, Beherea eta Garaia. Eta Siberua. Heldu gara, iritsi da 24. korrika Bilbora, zorionak Euskal Herria. Eskerrik asko, bihotzez, hemen zaudeten guztioi. Baita etortzerik izan ez duzuen hoi. Telebistan ikusten ari zaretan hoi, edo bihotza gurekin duzuon guztioi. Eskerrik asko eta zorionak korrikan parte hartu duzuen guztioi. Eskerrik asko eta zorionak lekukoa gau eta egun. Eskuz esku eraman duzuen guztioi. Lekukoaren atzetik joan zareten hoi, erori eta zelan alan altxatu zareten hoi. Espero ondo egotea guztiok. Eskerrik asko benetan, 24. korrika hau, horren parte hartzailea eta arrakastatsua egin duzuen euskaltzale guztioi.
11 egun abiatu ginen atarratzetik. Aurrera korrika, aitzina, oiukatu zuen hanek. Argi esan genuen orduan, Bilboraino ekarriko genuela korrika. Euskal Herria ekialdetik mendebaldera zeharkatuko genuela. Herri oso bat lotuko genuela. Eta herri oso bat bizirik sentiaraziko genuela. Eta lortu egin dugu. Bidean euskara gara, ozen oiukatu dugu, eta lortu dugu, hemen dago lekukoa, ongi etorri! kilometro. 3.200 lekuko hartze, baino gehiagoren ostean, hemen dago lekukoa. Eta zer dago lekukoaren barruan? Maitasun eskutiz bat. 24. korrikaren eskutuko mezua. Euskal Herriko 7 herrialdetatik datozen gazte hauek elkarlanean sortu duten mezua, biba zuek! Leire Casamayo Elkegaray. Elene Menyu Larrinaga Bilbao. Aitzol Gil de San Vicente Pla. Oyer Iñurrieta Garmendia. Beñat Josué Rosano. Ollana Arana Cardenal. Eta Xalbat Alzugaray Etxeberri. Gazteok, euskararen etorkizuna zuena den bezala, zuena da orain lekukoa, zuona da hitza, zuona baita mezua, aurrera. Euskara gara eta hemen gaude! Eskutik eskura jasatu dugu gure egiaren gorpuzkera. Hatxanturik baina itzina eraman gaitu gorputzak. Urrats bat eta bestea, lujean ejotuz. Korrika dabilenean, izerdiz betetzen den gorputza da gurea. Borrokaren eta desiraren aztarnak aho daramatzana. Korrika dabilenean, taupadak azkartzen zaizkion gorputza da gurea. Asaldatu egiten dena, nekatu egiten dena, unkitu egiten dena. Korrika dabilenean, indar behitzen den gorputza da gurea. Etengabeko eraldaketak aberasten duena. Beti aurrerantz doana. Soitatik, Urepeletik, Tuteratik, Endaiatik, Barakaldotik, Gasteiztik, Eskoriatzatik, pasatu den gorputz bat egin dugu.
Basa, asfaltoa, belarra, area, zapaldu dituena. Lur zati bakoitzeko berbak ikasi dituena. Pauso sendoz dabilela dirudi, baino zalantzatia ere bada gure gorputza. Birpentsatu zalea, beharrezkoa denean iritzi aldatzen duena. Gure gorputzak esan nahi duen dena euskaraz da. Baina ez du esan nahi bakarrik euskara. Egin nahi du berba nekeaz, pozaz, botereaz, minaz. Egin nahi die horro batzuei eta irri besteei. Zenbat gara galdetzen genuenok, nortzuk garen ere jakin nahi dugu orain. Nondik garen, zergatik egiten dugun hau guztia, zerk sortzen duen gutasuna. Euskara gara diogu, ez euskara naiz, komunitateaz ari gara. Besoa zabalik dagoen gorputzaz, zeinak leihoak dituen begietan. Urrats bat eta bestea, gorputz bat egin dugu denona. Ez dezagula ahaztu hori, bihar, bakoitza berera itzultzen garenean. Euskarak egin du gorputza. Hizkuntzak eraldaketarako tresnak dira. Leku bat ematen digute bizi gaitezen. Euskarak herri hau eman digu. Horregatik mintzo gara izateaz, egiteaz. Euskara egin egiten da, baina izatea ez da edozein gauza. Izatea egotea ere bada, nonbait mugimenduan, borrokan. Urrats bat eta bestea. Aurrekoei jasoa dakargu ahots berrietan. Onaino heldu gara, bai, baina ez gara iritsi. Oraina berehala amaitzen da. Azal berrituta datoz munstro zarrak. Baina gorputz bat sortu dugu. Askotarikoa, konprometitua, indartsua. Eta gaur hemen badago, egongo da bihar ere. Euskara gara eta hemen gaude. Hemen gara eta euskaraz gaude. Aurrera goaz, bazatoz? Aurrera korrika, eta orain AEKaren izenean, AEKaren nazio kontseiluko ordezkaria, Lourdes Etxezarreta Artabe. Zorionak Euskal Herria, zorionak! Eskerrik asko bihotzez, guztioi. Eskerra unitz, 24. korrikaren lekukoa eskuz esku atarratzetik Bilbora ekarri duzuen guztioi. Mila esker, biba zuek! Eskerrik asko 24. korrika posible egin duzuen aekide guztioi. Eta korrika antolatzen lagundu diguzuen denoi. Eta eskerrik asko 23. korrikatik ona galdu ditugun aekidei. Bezarkada erraldoi bat haien zenide eta lagunei. Iritsi da bai, Bilboraino,
Euskal Herriko 7 herrialdetatik datozen gazte hauen mezua. Euskal Herriko 7 gazte, herrialdetatik bana. Gure herriko gazte euskaldun eta euskaltzale guztien izenean. Leire, Helene, Aitzol, Oier, Beñat, Oiana eta Salbat. Soiutatik, Urepeletik, Tuteratik, Endaiatik, Barakaldotik, Gasteiztik, Eskoriatzatik, pasatu den gorputz bat egin duzue. Urratz bat eta bestea, aurrekoi jasoa dakazue ahots berrietan. Esan duzue, onaino heldu garela, bai, baina ez garela iritsi, aurrera goazela, eta galdetu diguzue, bazatozte? Erantzuna, biztan dago, bai. Euskal Herriko gazte euskaldun da euskaltzale guztiok, hartu lekukoa, bagoaz zuekin pizkunde berri batera. Gazte, baina ez horren gazte zareten guztioi, euskaltzale eta euskaldun guztioi. Y también a las personas que todavía no habéis dado el paso de aprender euskera. Opexon kinonpa anko felepa da pran lebazke. Ikasi eta praktikatu. Praktikatu eta ikasi. Euskaltegietako ateak zabalik dituzue. Tenéis las puertas de los euskaltegis abiertas. Les portes des euskaltegis sont ouvertes. Zeren eta hizkuntzarik ez duen herri bat ez da herri izango. Un pueblo que no tiene lengua no será pueblo. Un peuple qui n'a pas de langue ne sera pas un peuple. Eta gu euskara gara. Euskara gara bai, euskararen herria gara. Eta behin eta berriz esan dugu, gure herrian badago guztiontzako lekua. Berdin dio zein diren azalko lore, jatorri edo euskararekiko ezagutzak. Denon artean eraikita, azkenean aurkituko dugu gizarte zapalkuntza orotatik babestuko gaituen komunitate berdinzale eta zabala. Euskal Herri feminista, antirrazista, goxoa, eta euskalduna! Baina hori dena lortzeko ezin da euskararen etorkizuna borondate hutsaren esku utzi. Euskara eguneroko erabaki bat da. Egunero hartzen dugun hautua, egunero aktibatzen dugun konpromisoa. Denon ardura da, herritarrona, eragileena eta instituzioena. Eta batez ere, ordezkari politikoei dagokie babes juridiko eta politikoa ziurtatzea. Beharrezkoa da azken batean, euskara ikastea doakoa eta irisgarria izatea. Euskararen ezagutzaren unibertsalizazioan urratsak ematea eta erabilerarako espazioak sortzea, garatzea eta elkarlotzea. Ez gara folklorea, euskara gara. Milaka eta milaka euskal herritarrok garbi adierazi dugu. 11 egunez gutxieneko zein hizkuntza eskakizun nahi duen herri honek. Euskal Herri euskalduna.
hori da gure gutxieneko hizkuntza eskakizuna. Euskal Herri euskalduna. Gora korrika! Gora eka! Gora Euskal Herri euskalduna! Hortxe zuzeneko irudia Bilbotik une honetan Amaitu da eguerdiko ordu bata ekitaldia. eta 9 minutu amaitu Eta da festak ekitaldiarekin. jarraitu egingo du. Eta Azken jendetza ohar bat. azken ohar hauek entzuten, baina gaurko eguneko egitarauari lotutakoak izango dira, eta egitarauak aurrera segituko du, baina mezuari helduko gatzaio datozen minutuotan, eta deigarri egin zait, eta lerroburu gisa atera genezakena, oso erraz utzi dute gutxieneko eskakizuna, hizkuntz eskakizuna, Euskal Herria euskalduna dela, eta ekak mai gainean jarri du gainera, ez da polemikarik falta izan, azken egunotan, uste dut gutxieneko hizkuntz eskakizunari dagokionean titularra eman duela ekak, eta hori entzun berri duguna. Jendetza, txaloka une honetan udaletxe aurrean gaude. Bueno, berehala ekako kideekin hitz egiteko aukera izango dugu, eta mezua idatzi duten gazteak ere etorriko zaizkigu holtzara, eta ze metafora handi be bai, zazpi gazte, lurralde ezberdinetako zazpi gazte, eta guztiek gorputz bakarra osatzen dutela, aldarrikatu dute, eta, bueno, eurena dala, etorkizuna, besarkada horiek, orainean gaude, baina eurena da etorkizuna, eta deialdi argia egin digute, aurrera goaz, Euskara eta hemen gaude esan dute gainera, eta lehen hitz horiek pixka bat berreskuratzen hasita, Euskara eta hemen gaude, 7 euskal lurraldeetako, 7 euskal gazte, ordezkaritza horrekin osatu nahi izan du ekak aurten mezua, eta mezu horretan islatzen dena, Euskara ikasi bakarrik ez praktikatu egin behar da, eta babesa ere behar du gizartearena, instituzioena, eta egunerokoan Euskaraz bizitzeko berme horiek jarri beharko guztiona. Amaika eguneko lasterketa erraldoia izan da korrika 2075 kilometroko eta jendea dantzan. Bai, osatu dute Euskal Herrian barrena ibilidan lasterketa eta 3226 lekuko hartze ikusi eta gero azkenekoak zuzenean ikusi ditugu eta hortxe 7 gazte hoien mezua Euskal Herriari lekukoan eskuz esku ibili zaiguna eta atarratzen abiatu zen martxoaren 19ean eta gaur martxoak 29 Bilbon jaso duguna eta Bilbora iritsita amaitu da korrika, amaitu da 24. korrika. Esan genezake ia amaitu dela, Ilaski. Oraindik ere gaur Bilbo handia izango da, korrika gune, bizirik izango dena. Baina korrika ez dugu egingo. Oinez joan gaitezke lekuetara. Bestelako kontuak egingo ditugu, baina korrikaren petoak ikusten segituko dugu. Dantza bai horretan ez dugu zalantzarik. Musika ikuskizun eta egitarau ikaragarria daukagu. Prestatuta. Eta, bueno, jendea dantzan ikusten dugu. Andonirekin gonbidatu bat, eta jendea dantzan inguruan, Andoni. Beste gonbidatua dugu hemen, Ilaski, zein zara zu? Ni bai lekuena. Esan duzu ikamatik zatozela, ezta? Horixe bai, ikamatik. Bueno, korrikaren amaierako ekitaldia amaitu berri, bihar korrika egin beharrik ez da izango, bihartik aurrera egin beharrekoa, bestelako ariketa bat izango da, euskaraz egitea, ezta? Horixe bai, oraintxe ekitaldiaren amaieran azaldu duten bestela, tokatuko zaigu 25. korrikara arte eta gerora ere bai, aldarrikatu dugun euskara gara hori jarraitzea lago izetara edatzen Euskal Herri osoan. Bueno, azken 10 egun hauetan, korrikan pentsatzen dut, gaurko egunaz gain, parte hartuko zenuela, ezta? Hori da, bai. Ni Bartzelonan egon nintzen korrika hasieran, eta gero Unibertsitateetako euskara taldeek eta ikamak hartu genuen kilometro bat Balmasedan, horren karterrietan ibili ginen auspotzen pixka bat euskararen borrokare bai. Bueno, eta orain, eguraldia lagun dela, festarako aukera bikaina da. Zer asmo duzu? Aukera paregabea, egonen gara hemen ikusten antolatu diren kontzertu eta ekintzetan, eta gero gauak ematen duena. Bikain, eskerrik asko eta ondo ibili. Zuei.
Hauak ematen duena, entzun berri diogu, Ipar Euskal Herriko gazte honi izan ere gaur espero da, mezugileak bakarrik ez, 7 lurraldeetako gazteak espero dira gaur ziur korrikaren erensu denek utziko den isats egitarau horretaz gozatzen zalantzarik, ez? Bai, itxarroten gaude holtza honetan noiz jasotzen ditugun, besteak beste eurentzat ere momentu oso hunkigarria da, udaletxe eskilarron bizitzen ari direna, euren artean besarkatzen alkar zoriontzen dabiltza, eta, bueno, itzartuta daukagun arren denbora purtsu bat ere beharko dugu, aurrera egiteko hor, ikusi ditut, etortzen, Pello Reparazen kantua zoragarria izan da. Bai? Hori ere aitortuko diogu, eta bitu, gozategin kantue, eta irratiko lankideak elkar besarkatzen eta dantzan ikusi ditugunean gaube unkitu gara. Bueno, lan handia izan dalako, 11 egunez etengabeko lana izan da, lankide askorentzat eta hain ederra izati amaiera be. Eta korrika txikietan ere, nola zetaken abesti hau ikusi dugun belaunaldi gazteenek ere nola ikasi duten buruz, eta aizu, erritmo oso interesgarrian eta batuan etorri da urtengo korrika, eta kanta berritzaile izango zen askorentzako, begira, azzen olako arrakasta izan duen, eta jende guztia dantzan jartzeko gaitasuna demostratu duen. Bueno, ikusten dugu holtzara badatozela, 7 gazte izan dira mezua idazteko ardura izan dutenak lurralde ezberdinetatik etorritako gazteak, bakoitza bere zereginetan ere, badabilena, idazleak, sortzaileak, kazetariak, zinemagileak, denetarik ikusi dugu, azken mezu horren idazketan parte hartu duten gazte hauen artean, eta, esandakoa, ze unkigarria eta ze ore izaten den momentu hori bai. Hemen gaude esatera etorri direla, ezta? Ze askotan belaunaldi berrien esku uzten da, baina konfiantza gutxi ezarrita, ezta? Eta ekako ordezkariak esan duten bezalaxe, ikasi eta praktikatu eta ikasi, eta geure esparru guztietara eraman, ezta? Eta belaunaldi berriek horretan izango dute konpromisoa eta bete beharra baita ere egunerokoan, eta aipatu dugun bezalaxe, ezta? Gazte belaunaldi horrek euskal esparru ezberdinetan, honezkero lanean eta ikasle, berritzaile, ikerlari, zinegile, langile dabiltzan gazte guzti horiek izango dutelako etorkizunean ere euskararen biziraupenaren gako eta tresna lekukoa bera ere euren eskuetan. 24. korrikaren mezuaren egileak Oier Inurrieta, Oiana Arana, Leire Casamayo, Elene Mengui, Beñat Jusue, Aitzol Gil de San Vicente eta Xalbat Altzugarai izan dira, eta bakoitzak esan digu baser azpimarratu. Eta hementxe holtza gainera datoz. Gerturatzen baditu, honezkero. Bai. Ez dakit 7ak iritsiko zaizkigun, baina 7en ordezkaritza bai daudenekin hasiko gara beste. Guztia datozkigu holtza gainera, ongi etorriak. Orain, Oiana eta Leire behintzet, mikrofonarekin. Ze moduz, zuek, Oiana, ze hunkigarria, hementxe gaude, euskara gara, eta mugimenduan gaude, 7 gazte eta mezu bat. Bai, erronka izan da, ez? 7 artean idaztea mezuaz, bai izan da sorkuntza kolektiboko ariketa bat, elkartu ginen egun batzuetan eta danon artean idatzi dugu. Orduan, erronka izan da, baina erronka polita eta interesantea. Eta nik uste dut, zuek esango ze, baina emaitza nahiko txukuna izan dela, ez? Hau batzuek, ederra, ederra zuek ikustea eta 7ak bat eginda. Leire, esan duzu, euskara gara eta hemen gaude. Hori bera da, ez? Hori da jaiten duguna etengabean, hemen gaude euskaraz, euskararen alde, eta hori bera da aldagia, hemen izatea eta egotea, ejan dugu nuentzia edo nabardura hori egin dugu, azkenan izate hori mugimenduan izatea, bojokan eta ekintzatik izatea, euskara izate hori. Eta mezu bateratu hau nola osatu duzu, 7 lurralde, 7 lagun, 7 gazte, nola antolatu duzu hau? Egin genuena da, elkartu egin ginen, Garaion Sorgingunean egon ginen asteburu pasa egiten, eta lehenengo egin genuen malako ideia jasa moduko bat, eta hor agertu zen gorputzaren ideiarena, ez? Derutzen egon interesgarria, Euskal Herria gorputz bezala irudikatzea, ez? Askotan
feminismoak eta transfeminismoak egite duten aldarri horrekin, ez? Gauzak gorputzetik pasatu behar direlako aldarri hori egin genuen testuaren markotik. Eta orduan hori topatu genuenean, gero idazketa ariketa txoketa egin genituen, eta nolabait moldatu ginen. Oian ideia hori esan duzu euskara gara, izan, baina egin. Azpimarratu duzu bai, eta egin, eta egon. Etorkizuna zeuena dela, ere, esan dizuete, gazteak, sortzaileak nola ikusten da, etorkizuna eta nola ikusten da oraina? Bai, hori da, da ainabardura hori ekintzarena, egotea, eta gero etorkizuna hori aitzinean dugu eta aipatu ditugu azalbegituta datozen mustrozahak eta badakigu nolako garai zailak eta batzutan ilunak izaten ari diren, baina azkenean aldagia da guk indar eraldatzaile hori euskaratik ematea, euskal egitik euskaratik eta hortan da etorkizuna izatean, hemen gaude jandugu eta azkenean horretan jaitzea, ez, haitzina. Azken batean, oldarraldi garaiak ere badira eta historikoki hizkuntzari sortza izkion oraindik ere aitortza batzuk oraindik ere gertatzeke, etorkizunari begira ardura bat baduzue, mezugile ere bazarete, Euskal Gazte belaunaldiak badu prestutasuna eusteko apostuari eta hizkuntzaren bermeari etorkizunari eusteko. Bai, uste dut erakutsi nahi genuen ere badela Euskal Gazteria euskalduna badela, ez? Eta Euskal Gazteria euskalduna dela. Eta uste dut, azkenean gorputzaz mintzo garenean ari garela hortaz, ez? Gorputzaz ari garenean ez gara ari gorputz fisikoaz bakarrik, emozioak gorputzaren parte dira, pentsamenduak gorputzaren parte dira, gorputz politiko bezala ulertzen dugu korrika bera ere, ez? Orduan, uste dut guk adierazi dugula gure konpromisoa, ez? Aipatu dugunean oraina berehala bukatzen dela eta etorkizuna luzea dela, ez? Eta uste dut, guk eman dugula pausu bat, gento zen, ez? Azkenean beti esaten da etorkizuna gazteena dela, orain ere bizi gara eta orain ere ari gara eta orain ere ekiten dugu. Eta uste dut, aekak guri aitortza hori egitea ere badela polita eta horregatik bukatu nahi genuen testu ere gonbidapen batekin, ez? Esaten, gu bagaude, zuek ere etortza itezte eta guazen aurrera. Eta praktikara eramate horretan, gaur ere praktikara eramango da, ezta? Bilbo txiki utzi du korrikak eta gaurko egunean zer gazteek ere izango dute, ezta? Praktikara eta gaur ere sendotzeko aukera hori, ezta? Bai, dudarik gabe, orain hasten da besta, aldagiak eginik eta hori, aldagiak segituko du kajiketan, tragoetan agian, eta baina, bai, aipatu dute 12. eguna, eta agian hori da garrantzitsuena, kojikako 12. eguna. Biharkoa, jandugu, ez dezagula aztu hori, nola da? Bihar bakoitza bere gorputzera itzultzen garenean, ez? Hori da. Gazteak eta ganorazkoek, zuek, aupa zuek, zorionak danoik, unkitu gara zuek ikusten, gozatu asko ondo pasa, eskerrik asko mezu ederra, usatu duzuelako, historikoa izan dago, Zazpiak bat, aupa zuek ondo pasa, eskerrik asko! Eskerrik asko, Bortxe mezuaren egileak eta irudia ikaragarria, Zazpi gazte dantzan alkarratuta eta, gozale esatela, aupa zuek, oinatz ere, badaukagu beste gonbidatu batekin oinatz. Bai, aski hementxe nago udaletxe aurrean eta Jagobarekin nago Barakaldotik etorritako Jagobarekin. Kaixo? Kaixo, opa. Mezua ezagutu dugu, mezua irakurri da zabaldu da lau haizetara, zer moduzko mezu ditu zaizu? Beti bezala oso unkigarria, oso polita. Eta beti espero dugun gauza entzutea eta benetan oso unkigarria. Aurtengo berrikuntza gainera ez idazle bakarra, baizik eta 7 izan dira, ezta? Bai, eta 7 gazte gainera, euren artean elkarlanean aritu diren bezala eta oso ongi, oso polita. Euskararen etorkizuna bermatuta dago. Espero dugu bai, ez bintzat, horretan gaude txikiekin, haiek ere ilusioz bizitzeko eta hori etorkizun horren bila, ez? Euskara gara eta euskara egin behar da, ezta? Hori da, eta iritsiko gara, helduko gara, seguro. Jagoba, eskerrik asko eta goztatu eguna. Bai, berdin, eskerrik asko. Iaski ekinez, zena daitza aurrera. Bementxean Bixente eta Lourdesekin zorionak. Eskerrik asko. Zorionak egindako lanagaitik, ze korrika ederra. Hane, korrikaren ardura. Ze ardura handia dan, hasierako urduritasunak baina amaituta, eta hain eder joan da, jendetza bildu da 24. korrikan, zorionak bihotzez. Eskerrik asko, ez da erreza ez, gaur hemen bizitako guztia hitzez adierazten, baina Euskal Herriak erantzun dau, eta gu oso pozik gauz, 7 gazte igo ditugu holtzara, eta hemendik eta 25. begira, badugu iparrorratza argi zehaztuta.
Uste dut korrikak berak, baina kilometro gehiago egin dituela Lordik. Ikusi dugu ibilgailuan aurrera eta atzera, korrika egin ahal izateko beharrezkoa den antolakuntza guzti hori egiteko, pentsatzen dut esker honeko hitzak ere izango dituzuela, AEKako komunitate guztiari, bolondres gehiago ere biltzen dira, korrikako batzordeak zenbat eta zenbait jende mugiarazi du korrikak. Bai, askotan, gu geue irudi gara, arpegi batzuk gara, baina atzean dagoen jente guzti hori ez da ikusten, ez? Eta gaur gurekin presente eukina izan duguz, eskualdez eskualde, AEK sortzen dugun sare guzti hori, baina horrez gain gure inguruko jentea, ez? AEKakoak zuzenean, ez? Baina guk esaten dugun moduan, salpikatuak ere badira, eta horrelako zenbatek parte hartzen dauen auzolan erraldoi honetan, eta Euskal Herriaren ekarpen hori barik hau dana ez litzateke posible izango. AEKaren Nazio Kontseiluko kideak zarete Lourdes esaten ibili zara, deia eskerrak emon jendari eta parte hartu duen jendetzari, ez dakinik, jendetsuena izan da 24garrena, baina ikaragarria izan da, ze emozio bizi izan ditugun, baina, ordezkari politikoi deia bebai, ze garrantzitsua dan helduak euskalduntzea, eskolatik kanpo geratu direnak, eta horretan zabiltzatela nien, eta horrek ere behar du laguntza hori, ez da? Bai, hori da, ez? Nik uste dut aurtengo korrikan argi utzi dugun kontu bat hori izan dela, ez? Helduen euskalduntzea lehen lerrora ekarri nahi izan dugu, euskara gara mezuaren baita horretan, eta gaurko hitzartzean ere hori adierazi nahi izan dugu, ez? Helduen euskalduntzean ari gara, ze garrantzitsua dan horretan eragitea, eta zer esan handia dute arduradun politikoek horretan urratsak eman behar dituztelako azken finean, ez? Unibertsalizazio horretan eskatzen genuena. Bixente, baina gaur korrika amaituta festa ere badaukagu, 7 gazte, unkituta, zeuen begizetan ikusten da unkipen hori, zer dauka honek danak ikaragarria da, korrikarekin lortzen dana, eta guztiok sentitzen duguna, ez da? Bixente, nola bizi da zeuek barrutik horrenbeste eskaini eta gero honi? Prozesuz luze izan da ere bai hautatzeko eta ideia horren garatzeko, eta azkenean gure erabakia hori izan zen pizkunde berri batetara joaiten bagira, 7 lurralde horietatik pasako da pizkunde berri hori. Eta gure gogoetan izan zen 7 gazte behar ditugu lurralde bakoitzetatik, eta sartu ginen harremanatu horiekin. Ekoiztu zuten bikaina haien mezua, eta eman dute hemen. Atarratzetik senditzen den gainera Euskal Herriak ulertu zuela gure mezua, gu gara, Euskara garela, eta 10 egunez Euskal Herriak erantzun du. Bukatzalderan, unibertsalizazioa zitzein duzue, aldarrikapenean irisgarritasuna ere aipatzen da, Euskarak irisgarria izan behar du eta bermeak ere behar dira. Berme horiek 12. eguna aipatzen zuten, lekukotza osatu duten gazteek, 12. eguna, datozen egun asteetan ere zein izango da eskakizuna. Berme horiek ikusi eta polemikarik ere ez dela falta izan, zer behar du Euskarak eta korrikak utzetako arrastoari zen nola eman martzaio segida. Nik uste dut oso garrantzitsua eta mugarria gakoa badala Lourdesek botatako azken esaldi hori, ez? Gutxieneko hizkuntza eskakizuna Euskal Herri euskalduna. Eta datozen hilabeteetan horretan lanean jarriko gara buru belarri, egindakoak baloratu eta aurrera begira jartzeko 12. egunean tartean euskaltegietako ateak ere zabalduko ditugu doainik, jentea korrikara gerturatu bai, baina euskarara etor daiten, eta praktikatzeko eremuak ere eskainiko dira, beraz, gogoa daukanak aukerak ere izango ditu. Ikasi eta praktikatu eta ikasi, ezta? Lourdes Bixentetan, zelan zoragarri egin duzuen, ze zoriontsu egiten gaituen horrek. Astindu. Eskerrik asko egindako lan guztiagatik, gozatu gaur merezitako atxeden hartu bai hurrengo egunetan, eta mila esker asko eman diguzuelako 24. korrika honetan ere bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Gure reportariei ere agur esateko unea iritsi zaigu. Hori da iaski plazerra izan da, iaski eta ekine eskerrik asko baita zuei ere, bikote, eta ikusen zure hoi. Badakizue, gu ere euskara gara eta izango gara. Aio. Bortxe, elkarlanean ekine plazer bat. Beste edizio batez, aitortuko dugu plazer hutsa dela eta elkarlan honek beti ere indartu eta aldundu egiten gaituela emakume kazetariok ere. Noski bai ez. Eskerrik asko bestalde horretan korrikaren amaiera zuzenean jarraitu duzuen guztioi musu handi bat, euskara gara, bihar ere bai. Ondo izan. Agur. Santa Grazitikan zarra kastelura eta rigoraren auzolan eredua eskutik eskura hori ere baga
Baixus eta erramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila. Korrika, arranoaren egaldia lumadi berriaz. Korrika, irrintzi zarra da hogaztetan, gailur berrietan. Basurdearen aztarna gara, elorretatikan agurain aldera. Larruzera ikitako milaka txola, tajlatik gazara, hor da gure gogoa. Korrika, arranaren egaldia lumadi berriaz. Korrika, irrintzi zarbata hogaztetan. Korrika etenik gabe eskaintzen jarraitzeko, babestu Hamaika, herria egiteko.